Egunon entzuleok, zure iratzargailuak jo ez badu edo kafeak oraindik ez badu bere magia egiten, ez kezkatu, guk dugu konponbide ezin hobea. Hala da, Paul, putzutik plazara irratzoiarekin sintonian zaude, eta ziurtatzen dizugu ahalik eta modurik onenean lagunduko dizugula Baskal ordura arte. Presta zaitezte zuzeneko irrati goiz baterako. Gaur, 2025ko abenduaren 17an guk hartzen ditugulako aginte makillak. Utzi da zuek ere burua aurkezten. Paul eta Aimar gara, eta atzean dugun talde osoarekin batera Mondragon Unibertsitateko komunikazio eta ikusentzunezkoen lehen mailako ikasle gara, irrati abentura honetan murgilduko garenak. Bai, ez da txantxa, gu gara. Nolabait esateko belaunaldi berria software eta hardware zuzenean probatzen, eta hemen egongo gara zuekin guztiekin goizeko ordu bata arte. Eta abenduaren 17az, hitz eginez, baldakizue kasualitatez osasun unibertsalaren estalduraren munduko eguna dela, mundu guztiak osasunaren sarbidea izataren garrantzia gogoratzeko eguna. Gai serioa, baina eguna perspektibarekin hartzeko aproposa. Erabat, eta ikuspegi horrekin ikus dezakegun zer daukagun prestatuta goizerako. Hau da gaur daukaguna. Sarrera ondoren eta eguraldiaren atalarekin aterkia edo eguzkitako betaurrekoak beharko dituzun. Kontatu ondoren, kirolarekin ordu bizian murgilduko gara Ekain, Xabi, Ian, Manes eta Ibairekin. Botatzen duen baloi bat badago, beraiek dakite. ondoren, ordurik kulturalenari emango diogu bidea. 60 minutu kultura. Arane, Araitz, Peru, Mikel, Ainiz eta Irene izango ditugu berriak kontatzen. Eta arteak jarraitzen du. Artearen 40 minutuko atala baitator ondoren Arkaitz, Miren, Lucia, Irati, Unas eta Iratirekin beste bat asko gara. Goiza alaituz jango da entretenimenduaren atalearekin. Maider, Carla, Naia eta zu eta biok, Paul, arduratuko gara horretaz. Energia jaurtiketa izango da. Eta amaitzeko ezin genuen bizitza digitala ahaztu. Sare sozialen 40 minutu, Oibar, Garazi, Maialen... Naroa, Usue, Beñat eta Junerekin, 7 pertsona eskrola eta fida aztertzen. Labur bilduz, Mondragon Unibertsitatetik zuzenean gaude. Komunikazio eta ikusentzunezkoen ikasleak gara eta goiz osoa gurekin pasatzera gonbidatzen zaitugu ordu batak arte. Beraz, igo volumena, jarri eroso eta egin bat abenturarekin. Hau, hasten daia da. Eta gogoratu, eneko bazara izan jator notarekin. Goazen lehen atalarekin. Pablo eta Aimarrek goiz bikaina opa dizuete. Eguraldiarekin hasten gara. Kaixo, egunon Euskal Herria, programarekin hasiko gara, eta orain, eguraldiari begiratuko diogu. Euskal Herrian bizigarenez badakigu eguraldia ez dela soilik zerura begiratzea. Eguneroko planak baldintzatzen ditu. Hori da, gaurko eguraldia eta biharkoa kontatuko dizuegu, lurraldez lurralde, baina baita beste faktore batzuk ere, haizea, sentsazio termikoa, ezetasuna edo itsasoaren egoera. Beraz, Aimar, patxadaz joango gara dena ondo ulertzeko moduan. Gaur, egoerak pizkanaka hobera egingo du. Goizaldean eta goizean... Gaur, egoerak pizkanaka hobera egingo du. Goizaldean eta goizean oraindik hodei ugari izango ditugu. Eta euri ahulak bota ditzake, batez ere Euskal Herriko iparraldean. Beraz, goiza nahiko itxia izango da leku askotan. Baina ez da egun osoan horrela jarraituko. Eguerditik aurrera hodeiak apurtzen joango dira. Ostarte gero eta zapalakoak zabalduz. Eta arratsaldean giro eguzkitsuagoa nagusituko da orokorrean. Haizeari dagokionez, goizean iparraldekoa izango da. Eguerdi aldera ahuldu eta aldakorra geldituko da. Eta arratsaldean hego-ekialdera eta hegoaldera egingo du. Temperaturek ez dute aldaketa handirik izango, baina apur bat igoko dira. Datu zehatzetara pasatuz, ona hemen gaurko gutxienekoak eta gehienekoak. Donostian 10 graduko gutxienekoa eta 14 graduko maksimoa espero dira.
Bilbon antzera 10 gradutik abiatuta 15 gradura iritsiko da. Gasteizen berriz hotzago, 5 graduko gutxienekoa eta 11 graduko maksimoa. Arrasaten 8 graduko gutxienekoa eta 14 graduko maksimoa izango ditugu. Laguardian Arabarriosan ere balio apalak, 5 eta 11 gradu artean. Iruñean 5 gradutik 12 gradura egingo du. Eta Ipar Euskal Herrian, Baionan, kasu honetan, 9 graduko gutxienekoa eta 15 graduko maksimoa. Begira da, biharrera botatzen dugu orain eta hemen aldaketa nabarmenak datoz. Bihar eguraldia hegoaldeko haizeak markatuko du. Eta horrek temperaturaren igoera ekarriko du, batez ere kantauri isurialdean. Egunaren zatirik handienean giro argitsua izango da, tarteka eguzkiarekin eta zeru gutxi odeitsuekin. Arratsaldetik aurrera eta batez ere egunaren amaieran fronte bati lotutako hodeiak iristen hasiko dira eta mendebaldean euri ahul eta sakabanatuaren bat egiteko aukera egongo da. Ebro ibarrean berriz lainoak agertzea da balitekena eta ordu batzuk irautea desegin aurretik. Biharko temperaturei dagokionez, gorakada nabaria ikusiko du kostaldean. Donostian 10 graduko gutxienekoa eta 17 graduko maksimoa. Bilbon 10 gradutik 18 gradura igoko dira balioak. Gasteizen berriz 4 graduko gutxienekoa eta 12 graduko maksimoa. Arrasaten 8 graduko gutxienekoa eta 17 graduko maksimoa dugu. Laguardian 5 eta 12 gradu artean igaroko gara. Iruñean 7 graduko gutxienekoa eta 12 graduko maksimoa. Eta azkenik Baionan 9 gradutik 17 gradura joango gara. Amaitzeko kontuan hartzeko moduko abizua dugu. Abisu horia indarrean dago itsasertzeko arriskuagaitik. Navigazioa arriskutsua izan daiteke lehen 2 itsas miliatan eta kostaldean eragina egon daiteke. Beraz, itsasora joateko asmoa baduzue, edo paseorik kostaldean kontuz ibiltzea gomendatzen da. Laburbilduz, gaur eguraldia pixkanaka hobetuz joango da, bihar berriz epelagoa eta haizetsuagoa izango da. Egunaren amaieran aldaketa batzuekin. Hau izan da Euskal Herriko eguraldiaren iragarpena lurraldez lurralde. Orain, kirolarekin jarraitzen dugu, ez joan inora.
Egunon, orain kirolekin hasiko gara. Goiz honetan, pixka bat guztiagatik hitz egingo dugu, alde batetik euskal kirolaz, baina ere bai munduko kirolaz hitz egingo dugu. Hala da, atzo Errege Kopako final 16renak hasi ziren. Euskal taldei dagokienez, Eibarrek Eltzeren aurka galdu zuen utxeta batean Eibarren, eta Eldan Errealak bat eta biko emaitza lortu zuen Eldenseren aurka. Partida borrokatua izan zen eta Jon Ansotegiren mutilek asko kostata, baina irabaztea lortu zuten. Aldiz, gaur, Alabez Sevillaren aurka jolasten du 9etan Mendizorrotzan, eta bihar Atletiken ordua da, Aurezeren aurka 7etan. Da bueno, orain Euskadiko klub edo talde handienei buruz hitz egingo dugu. Da bueno, azteko nik Atletikeri buruz ingot berba. Eta bueno, azteko Atletike zailkapenean 7. postuan daude. Nahiko sin más, 7 garaipen ditu, 2 berdinketak eta 7 porrot. Orduan, nahiko nivelatuta, baina niretzat taldearen nivela askoz behobeagoa izan daiteke. Eta gol diferentzia negatiba dute. Gero, zailkapenean puntuko puruak erritmo irregularra dute, baina Europako postuetatik urrun, baina ezain urrun daude. Oraindik hurbiltzeko era edo alegina egin aldute. Gero, gaur egungo forma probetxatu ezinik ari da. Klubak ekipo oso potentea du, baina azken partidua Zeltaren aurka izan zen eta galdu egin genuen. Eta defentsak batzuetan errore oso potenteak dute eta nire ustez hobetzeko oraindik denpora dute eta alegin egin behar da. Beste alde batetik, Unai Simon, taldearen erregea dela esan dezake, ze azken Championseko azken jokoan PSG-ren aurkako MVP-a izan zen eta baloi asko golik gabe bukatu ziren beraren esker. Da klubak, lehen esan dudan moduan, erritmo irregularra du. Eta, batzuen ustez Valverderen errua da. Eta, batzuek esaten ari dira, Iraola beste opzio hobeagoa izan daitekeela, baina, oso urrun ikusten da oraindik. Da, badirudi Niko bere honenean dagoela berriro, Zeltaren aurka huts egin du, baina, PSG-en aurkako jokoan, bere nivelara voltatu dela ikusi alzan. Erreala orain, denboraldi irregularra egiten ari da ligan, eta zailkapenean erdigoiko postuetan mugitzen da, baina jarraikotasuna mantentzeko zailtasunak ditu. Taldeak batzuetan ondo lehiatzen du, baina joko hori garaipenetan islatzea kostatzen ari zaio. Etxean anoetan sendoago agertzen da, baina kanpoan puntu garrantzitsua galtzen ari da. Baina hala ere oraindik Europako postuetatik ez dago urrun. Hori baita da klubaren helburu nagusia, eta entrenatzaileari dagokienez, Sergio Franciscoren irtera etapa garrantzitsu baten amaiera ekarri du. Eta orain Jon Ansotegik entrenatzailea da urtea bukatu arte eta beste aukerak begiratzen ari dira. Adibidez, Thiago Mota, Juventusen entrenatzaile izandakoa da. Aurreko etapetan Bologna, Genoa eta Spezia bezalako klubetan aritu da. Eta talde horiek maila gorenean mantentzen lagundu zuen. Baita gazteak sustatzeko ere, azkenean Errealaren helburua da Zubietako jendea ekartzea.
Eta taktika modernoan eta jokatzeko antolaketan bereziki nabarmendu da, naiz eta ez duen titulu handirik irabazi. Gero dago Pellegrino Matarazzo, Bundesligatik dator, Stuttgart eta Hoffenheim taldeak zuzendu dituena. Stuttgart maila gorenera mantentzea lortu zuen eta estilo ofensibo eta progresiboa ezarri zuen, gaztentzat aukera sortuz, eta baloratua da jokalariak garatzeko eta liga lehiakorretan taldeak lehiakorrak mantentzeko duen gaitasunagatik. Eta azkenik, Marco Rose, Alemaniakoa da, RB Leipzig, Borussia Dortmund eta Borussia Mönchengladbach taldeetan aritutakoa. Leipzigen Champions Leaguean lehiatu zuen, eta Bundesliga jokatzeko aukera izan zuen, naiz eta titulurik irabazi ez. Eta taldeei joko intentsua, presio handia eta estilo ofentsiboa transmititzeagatik eta taldearen errendimendua hobetzeagatik nabarmendu da. Eta hauek dira Errealeko entrenatzaile berri aukerak. Orain, Alavesen aktualitatearekin jarraituko dugu. Oraintxe bertan Gasteiztar taldeak tabelako erdi partean kokatzen da, konkretuki 12. postuan, 5 partidu irabazi, 3 berdindu eta 8 galdu eta gero. Izan zuen azkenengo partida, aurreko igandean izan zen Real Madriden aurka Gasteizen, eta porrota bat izan zen, bat-bi, Madrilgo taldearen aurka. Gero, azkenetan egutegi oso zail bat izan du Gasteiztar taldeak, azkenengo ligako 5 partidatan bat bakarrik irabazi zuelako derbian Realaren aurka Mendizorrotzan. Ondoren, Errege Kopan, lehenengo 2 partidak irabazi izan ditu, 2 euskal taldeen aurka, lehenengo rondan Getxoren aurka 0-6 irabazi zuen Marianoren hat-trick batekin, eta ondoren Portugaleteren aurka 0-2 irabazi zuen, naiz eta Portugaletek bere aukerak izan. Gaur aldiz, Sevillaren aurka jokatzen du Mendizorrotzan eta lehenengo partidu zaila kopan izango da Gasteiztar taldearentzat. Urrengo liga partida, Osasunaren aurka da Zadarren, eta ere bai oso partida zaila izango da Gasteiztar taldearentzat, derbi bat delako, gainera Osasunaren aurka eta beretxean. Aurten, hainbat jokalari nagusitzen dira Alavesen, alde batetik Antonio Sibera, porteroa, partidu asko salbatu dituelako berak bakarrik eta oso garrantzitsua da. Ondoren, kapitaina Antonio Blanco, erdialdean baloia asko mugitzen duelako eta hainbat asistentzia egin dituelako. Ondoren, aurrelariak Lucas Boye, oso ondo jokatzen duela, eta Carlos Vicente, naiz eta asko ez den jokatzen, 4 gol sartu ditu eta gol gehien sartu dituen jokalaria da. Ondoren, urtarrileko merkatuan Gasteiztar taldeak helburu nagusi bat du eta hori da atzelari bat eskuratzea. Asko dakigunez, Facundo Garcesen arazoa gero, bere pasaportea faltsua zela eta sanzionatu egin dute urte batez, jende gutxi dauka atzelarietan Alavez eta atzelari bat eskuratzea behar du. Horrekin lotuta, ere eskua sartu aldu bigarren taldean, Gasteiztar taldeak, bertan hainbat atzelari onak daudelako, adibidez euskalduna den Saneto Laiz edo Álvaro García. Horrekin arrobiarekin jarraituta, kopako lehenengo 2 partietan hainbat jokalari ikusi ahal izan ditugu debutatzen, horien artean Egoitz Muñoz, dela, atzelari izan da, bigarren taldeko gol gehien saltu dituen jokalaria dela. Gero Isai Hernández, 2007ko jokalari bat kalitate handia duena. Aitor Mañas, Madrildar aurrelari bat. Ja mentzionatu dudan Saneto Laiz. Lander Pinillos, Iruñakoa dela eta lehenengo liga partiduan Betisen aurka jokatu zuela. Carlos Ballestero, atzelari asturiar bat dena apuntatzen duela gaur jokatuko duela ere bai. Eta Diego Morcillo, Madrildar aurrelaria. Bueno, ointxe Osasunan inguruan hitz egin gau. Egisa, Osasuna une erabakigarri baten dauela, ez? Aipatzekoa da, 6 partidutan egondala, garaipenik lortu barik,
Eta aurrekoan ligan, eta aurrekoan ligan Levanten kontra irabazi zauen astelena 8 egunien, eta baina arras hartzeko balixo izan zotzen, baina Bartzelonan aurka galdu ostian, berriz be, naiz eta partido zaila izan, Alessio Litxi entrenatzaileai kritikak jauzi jako. Eta gainera Rafinhan 2 golekin, ez? Bartzelonan forma ona ikusten dela, eta Bartzelona beti izan dela ekipo oso potente bat, baina Osasunak aurrein zotan, baina naiz eta Bartzelonak kostata irabazi, aber jakite hotzan, buelta ematen dinamika txarronei, ez? Eta abendu hau funtsezkoa da Osasunantzat, ze kopan, irabazi ditu ronda previa bisak, eta gaur Hueskan kontra hauko 7 partidua. Ez da partido erresa, Hueska 2. mailan dau, baina beti lehenengo mailan azken urtietan dinamika ez on baten, baina lehenengo mailako dinamika nibili da eta plantilla ona dauko, ekipo ona dauko, talde ona dauko Osasuna jarrasuak sortzeko. Eta bestalde, Gabonetako geldialdixan aurretik, jolasten dau zapatu hontan Alavesen aurka, lehen ekainek aipatu den moduen, 6:30. Eta bestalde, notizia oso, edo berri oso on bat dauko Osasunak, dala daukola Alikal, 18 urteko egalarixa da, eta azte honetan berritu indau. Tajonarrek beti ekarten ditu jokalari onak, aipatzeko Moncayola azken urtietan oso garrantzitsua izan dela, eta beste hainbat jokalari bebai, hortik urtenakoak Patxi Puñal eta konpainia, horrek lehenengo mailan gerra asko mandau Osasunekin, eta 2. mailan bebai, orduen Tajonarretik urtendako jokalarixak beti aukiek kasta hori, ez? Eta bestalde, Boiomo atzelarixa naiz eta forma ez oso onian egon, ointxe baja oso garrantzitsua da Osasunandako, ze azkenien ointxe jolasten da Afrikako nazio kopa, eta horrek arazo importante bat sortu adotza Osasuna, atzeko sendotasun falta daukolako. Eta laburbilduz, Osasuna trantsizio une baten dau, ez? Naiz eta lehen esan duen moduan Levanten kontra irabazi, azkenengo postuetan dabil, ze aski Girona 18. dau, jaitxiera postuetan, eta Osasunak punto berdinak dauko Valentziakin batera. Sale gorrixak, beti ikusi dugunez, beti da bere ekipoa apoietan edo ekipoa laguntzen, eta espero daue euren partetik abendua inflexio puntu bat izatia, denboraldixa hobetzeko. Eta bigarren itzulixan, asko hobeto azteko, ez? Bestalde, emakumezko futbolakin azteko, Atletixak azken aztietan, suspertzen adarmena gutxi dago, ez? Ligako hasieran zalantzak izan zauen, baina azken partiduan Madrid Club de Futbol taldian aurkako utzetabiko emaitza lortu zauen, Gurtubai eta Gotek sartu zauen golak, eta horrek taldiei konfiantza asko eman dutze, ez? Ze, entrenatzaileak arrobiko jokalariei Atletixa dan moduen ikusita importantzia asko ematen ze arrobixai, eta estrangeruak normalian Euskal Herriko, euren filosofian sartzen den, Euskal Herriko jokalariak edo eta Euskal Herriko kanteetatik urtendako jokalariak fitxatzen ditu, eta behintzete saldiak, ilusioz ikusten daue Atletiko emakumezkoen ekipoa, ez? Poliki badoialako sendotzen eta euren dinamika txar horrei buelta ematen. Bestalde, Realana aurten kristonekoa dabilizeten, denboraldiko lehen zatixa, lehen itzulixa oso nabarmena izen da, eta azken egunean, azken asteburuan barkatu, Deportibon kontra garaipen haundi bat lortu zen, irutzekoa, taldeak kriston potentziala dauko, adibidez Aiarak debutu zen aurten 16 urtekin, eta bere debutian lateral izan da sartu zitsun 2 gol. Oso garrantzitsua ekipoan dako arrobitiko lako jokalaisak urtetia. Eta
bueno, ligan 3. doie, eta Paukesa da entrenatzaileak, ba, bueno, naiz eta Real Madriden aurka batuz galdu indala 2 aste, taldiak buelta emuntze, bueno, galdu zaune partio hortatik, eta zubietan giro ona uztartzen dela, ikusten da, ez? Eta ointxe horrengo partidua dauko Deporren kontra kopan, berriz, aurrekoan irutzi irazi zauen etxien, baina ointxe kanpoan jolasten dau, eta gero Gaboneko geldialdi izan ostian Atletico Madriden kontra, beti dela oso ekipo zaila, gaina kanpuen gehiago, eta Atletico 4. doi, orduen komeni da irabazti. Bestalde, Eibar taldia, betiko moduen hor dau borrokatzen, ez? Ekipo humil bat izanez, eta aurrekoan lortu zauen Ipuruan Atletico Madriden kontra empate oso garrantzitsu bat, Karla Andres eta Ema Moreno golei esker. Partida horrek erakutsi zauen, taldian dako euren etxia 14 bat mogen dala, ez? Azkenien etxian jolastia beti ala ventaja bat, eta gehiago olako ekipo txikina zarenien, asko motibetan zula, olako ekipo bat ezortia, eta gaina punto bat ataratzea olako ekipo baten aurka oso garrantzitsua da ekipoan moralantzat. Eta urrengo partidua daukie kopan, Madrid CFF, Madrid Club de Fútbol taldean kontra, gogoratu, dasela 3 Madrilgo ekipo, Atletico, Real Madrid eta Madrid Club de Fútbol, eta Madrid Club de Fútbolen aurka dauko Kopa del Reien, eta Gabonen geldialdi hostien, alaman Murtziako talde badala, beraien kontra jolasten da. Bueno, eta futbol internazionalean, bereziki 5 liga handienetan, aurtengo denboraldian, Premier Liga oso parekatuta dago. Mikel Artetaren Arsenal goian dabil, eta atzetik Pep Guardiolaren Manchester City eta Unai Emeryren Aston Villa bezalako taldeak presio handia egiten ari dira, titulua irekita utziz. Arsenal lehenengo doa, eta bere jokalari nabarmenduak izan daitezke adibidez Eberechi eze, oso ondo jokatzen ari dela eta Aston Villaren jokalari nabarmenduenetakoak John McGinn kapitaina da. Gero Bundesligan Bayern Munichek nagusitasuna erakusten jarraitzen du, naiz eta Leipzigek eta Borussia Dortmund goiko postuetan lehiatzen ari den, eta Bayern Munichen jokalari nabarmenduenetakoak dira Lennart Karl eta Michael Olise, Championsen ere puntu handiak lortzen ari direlako. Gero Serie Italiarrean lehia oso estua da, AC Milan, Inter eta Napoli lidertza borrokan daudelarik, eta sailkapena etengabe aldatzen ari da. Gainera McTominay irabazi du seriaren MVP-a, eta azkenik lig batean, frantseseko liga, PSG ohiko favoritoa da, baina beste talde batzuk lehian ari dira ere, adibidez Lens edo Marseille, eta Lens puntu bat, PSG baino puntu bat gehiago dauka ligan, orduan lehenengo postuan dago. Da, ia gabonak dira eta zurrumurroak hasi dira. Fitxaketa berri xagatu, ez da, Xabi? Dagoeneko neguko fitxaketa merkatuan, adibidez, Espainian mailan talde batzuk errefortxoen beharra dute, adibidez Villarreala, non Frantziako jokalari bat behiratzen ari dira, horia Sidiki Txerifegan, eta lehen esan duten moduan Atletikek entrenatzailearen aldaketaren zurrumurruak ere daude, ze afizionatu askok iraola nahi dute. Bestalde, nik uste dute Realian
kanbitxo urgente bat egon biko zala euren dinamikan, bai garbiketa bat ekipuan, adibidez hor da Sutsic, Zakarian eta olako jokarixak, bai igual ez da bienak aportetan hainbeste, gaina gogoratu ezagune Sutsicek eukizagoen polemika udan, fansala kontzertu nasi batera, eta horrek be, ez da hori anoetan, edo zelai, salien artien ez da ondo iruen, ez? Eta bestalde, Xabi Alonso Babilorre Madriakin gora beraka, destituzioa gora, destituzioa bera. Eta, bueno, ondikan ez dakigu zein etorriko, zein fitxeko den Madriak, badirudi Xabi Alonso ez dauela asko iraungo, espero duela, beretako pautza bonena, hemendik, azkenien gure lurraldekoa da. Eta Madriek gure dau fitxaketa bat erdi izan, urten die izenak, Rodri Hernández, danok ezagutzen dau, irazizauen eurrezko baloi aurreko urtien, baina, lesinuan hostien ez dakigu zelan dauen, ez dakigu bere dinamika zein izango den lesiniotik bueltan, Kurusawa dauko apurtuta, eta Kurusauan errekuperazioa beti oso gogorra izeten da, eta urten die beste izen batzu gainetik, adibidez, Kes Smith eta Angelo Stiller, edo Adam Wharton, Crystal Palacekoa, de hecho gustatu izan zela Manchester Cityk 1 milioi gure sotzan apagau Crystal Palacei, eta Madrid eta City dabitze horre euren arteko lehian, baina Ianek esan dauen moduen lehen oso ondo dabil, lehengo postuan dabil liganen, Frantziako ligan, eta bertan erdilari bat dau oso ona, Mamadou Sangare, Maliko internazionala, eta oso denboraldi txukuna bilitzen. Bueno, jarraitzeko, albiste orokorrak azalduko ditut pizka bat, ez bakarrik futbolari buruz, baizik eta kirol orokorretan. Azteko futbolarekin, atera da orain dela gutxi albiste bat Real Madrid euen, Alavezen aurkako epaiaren aurka egin zutela, Viniciusi penalti bat emateagatik, eta beraien argudioak ziren epaile hori katalana zela, eta Joan Gamperrean epaitu zuela. Dela, Bartzelonak egiten duen partidu bat udan. Ondoren, igande honetan, Oviedok Sevieren aurka 4-0 galdu ondoren, entrenatzailea Luis Carrion kanporatu zuen. Oviedok aurten ja 2 kanporaketa egin ditu beraien entrenatzailetan, eta atzo atera zen, Luis Carrion ordezkatzeko Guillermo Almada fitxatu dutela Valladolidetik. Ondoren, atzo eman ziren The Best sariak, bertan jokalari onena Dembele izan zen, ere bai urrezko baloia erabazi zuela. Ondoren, portero onena Donnarumma izan zen. Nesken futbolean Aitana irabazi zuen The Besta. Eta Puskas dela urteko golo berenaren saria, Argentinako Independienteko Montien irabazi zuen. Bukatzeko futbolarekin, aipatu aldugu Rafinha 11 berenean ez dela atera, eta hori hainbat polemika ekarri dituela. Ondoren, NFL-ean, Amerikar futbolean, aipatu behar dugu Patrick Mahomes dela ligako jokalari berena eta aurreko urtetako jokalari berena. Belauna apurtu egin duela eta geratzen den denboraldia galduko egin duela. Ondoren, Formula batean, atera da 2027 urtean Belgikako zirkuitoa egutegitik kanporatuko dutela eta bere ordez Portugaleko zirkuitoa sartuko dutela. Eskubaliari dagokionez, atzo hasi zen Asobal Ligako 14. jardunaldia eta Bidasoa Irunek gaur jokatuko du Granoillersen aurka 9etan Granoillersen. Bidasoa Irunek partida honekin bigarren postua finkatzea saiatuko da, Franklin Granoillersen atzetik baitago. Emakumezko Gerrera Zibertorrora ligan, atzo hasi zen ere jardunaldia eta Superamara berak gaur jolastuko du 8etan Costa del Sol Malagaren aurka Donostian. Gero saskibaloian, Baskoniak gaur egun denboraldi irregularra egiten ari da. Euroligan beheko postuetatik irteteko
borrokan dabil, garaipenen euneko 50-tik behera, naiz eta Bayern Munichen aurkako garaipen nabarmenak lortu. Da, beste aldetik Bilbao Basketa, emaitza orekatuak ditu, 5 garaipen eta 5 porrot, eta 10. jonaldi honetan. Da, errege koparako behin-behineko sailkapen postuetan jartzen dira. Eta, saleek uste dute borrokatu dezakeela errege kopa, urrengoko errege kopa jolastea. Da, bestaldetik ikusi alda, nola taldea hobeto jokatzen duela etxean kanpoan baino. Da, hori hobetzeko gauza bat izan behar da beti, no? Bueno, eta basketeko erresultadoak, euskal erresultadoak, lehenengo Baskonia Grankaren aurka jokatu behar zuen, baino ezen jolastu Kanairetan egon zen eguraldiagatik. Doren Bilbao Basket Forza Lideren aurka irabazi zuen 83-75, eta Gipuzkoa Basket Palentziaren aurka irabazi zuen 76-74. Bestalde, pelotakin jarraitzeko, eta ja azken kirola dalako, Elordi eta Zabaletak Maiabin erakustaldi handia egin zuten, jakate iztuetari 22 iragaziz. Partida hasiatik bikoteak erritmoa ezarri zuen, eta Zabaletaren indarra eta Elordiren finkotasuna uztartu zuten. Bestalde, Laso eta Albizuk garaipen garrantzitsua lortu zuten Nafarroarenan, Etxeberria eta Rezusta bikotearen aurka 12-17 nagusituz, eta partido osoan partido osua izan zen oso orekatua, baina azkenian Laso eta Albizuk irabazia bien 22-17 aipatuten moduen, eta sailkapenean goiko postuetan jarraitzen dago. Eta kirolakin bukatu dugu, entxe kultura saioan ordua da, eskerrik asko entzuten ibilizareten guztia. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Gaurko eguna besteen berdina izango da, mundu aldatzeko gogorik gabe. Monotonia utxonetan gaude murgilduta bizi irauten saiatzen. Hainbeste ahots egin behar duguna esaten isildu nahi ditut une batez. Ohera joan irudimenak egin dezan jolas ametxetan bakarrikan gera aske. Amestu dezagun egunez askatu gaitezen. Kaixo, ongi etorri danoi, gaurkoan aurretik aipatu dagoen moan Mondragon unibertsitatetik barkatu zuzenian gabitzen mitilen, eta guk prestatutako saio berezi bat ekarten du. Bai, alaze da Irene. Asteko gure buruak aurkeztuko goguz. Gaur mikrofonaren beste aldean Irene, Araitz, Peru eta Ainize gaude. Guztiok elkarrekin saionen kulturratala osatzen dugu. Gure helburua argia da. Gaur egungo ikuspegitik eta gazteon begiradatik euskal kulturari ahotsa emutia. Horrez gain, abenduan zehar Euskal Herrian izango diren ekitaldi, ospakizun eta eztabaida kulturalak mahai gainean jarriko ditugu gaurkoan. Izan ere, abendua hilabete berezia da euskal kulturan. Tradizioz betea dago, baina gaur egungo kultur adierazpenetan ere, eta horiek guztiak uztartu saiatuko gaurko tarte honetan. Bai, eta hortarako lehenengo zatixan, abenduan ospaketan dian, egun berezixan eta ekitaldixan errepasua ingu. Eta hortik aurrera, gaur egungo euskal kulturaren egoerari helduko dotzegu. Eztabaida formatuan. Gaztetzen papera aztertuko dugu, hauek euskal arteari eta musikaren industriari egiten dioten ekarpena azpimarratuz. Horrekin batera, makrojaialdiekin alderaketak eginez, zetak bezalako proiektu handiak adibidetzat hartuta. Egun hauetako albisteak ere ekarriko ditugu gaurko saiora, Gatibu, zetak, Guggenheim, Pizkundea, Euskara, eta hori, hainbat alorren inguruan hitz egingo gaurkoan.
Eta badakigu hainbat alorren inguruan hitz egingo dugula, ze pentsan gatzu interesgarrixa, gaurkoa saioa. Bai, nik uste dut interesantia izanekela, ez? Bai, nik uste aniztasuna beti dela interesgarria. Bai, gaina justo gu garala ideia hola ezberdinakunak eta nik uste dut zuku asko atarakela. Bai, eta eztabaidetan bai, nik uste dut interesantia izango dela. Oso ondo. Beraz, hau guztia interesgarri eritzen bazaizu esan dugun bezala, ez juninoa, hasi besteik ez baitein, gaurko gure kulturra tala. Olentzero buru handia, entendimentu ziantzia, bartarratxean edan omen du amararroko zagia. Olentzero buru handia, entendimentu ziantzia, bartarratxean edan omen du amararroko zagia. Ayudete bondia, Olentzero buru handia, entendimentu ziantzia, bartarratxean edan omen. Bueno, oin bai, saioan lehenengo zatixakin hasiko gara, eta hortarako amenduan Euskal Herrixan ospaketan dian ekitaldi eta egun berezixan errepasua ingu. Hilabete hau badakigu tradizioz beteta dauela, eta askotan ez gara konturaketan zenbat ospakizun pilaketan dian oso egun gutxian, ez da? Bai, azteko aipamen berezia egin nahi dotzegu abenduaren 5-tik 8 gozatzeko aukera izan genuen Durangoko azokari. Jakin nahiko nuke, zue jun alzarien Durangora eta zelan pasatu zuen bertan? Ni beste urte batzutan bai fan izan naiz, baina urten ez dut eduki aukerarik, ez dut eduki denporarik bertara fateko eta gogoz gehatu nintzen. Bai, nik urtero juteko ituria daukot familixakin gehien bat, eta urten familixakin jun enazen ez jun, lagunekin junaz, eta bai dagotela ohitura urtero juteko eta zehozer osteko bertan euskal kulturari be ekarpen txiki bat emateko. Bai, nirenen moduan urtero jun izan dunaz berez familiakin, baina aurten justu ez duten baduki, ezakit ez da suertatu. Eta penakin egia esan, juteko gogoak engalditu naz azokara beti gustatu izan hau. Ba, nietzako Durangoko azoka egia dala lagunekin egoteko espazio bat, eta egia da nietzako aurten izen dela, purbeta de flojo haua pasan urteagaz konparauta, baina bueno, igual gozatu indot. Jo, nik uste dut gaina Durangoko azoka baita dela leku bat, oso perfil ezberdinak junta jendianak eta jentia bafaten dela, osadakola gune bat oso familiar moan, beste batzuk lagunakin, beste batzuk bakarrik asko, bai, hori oso guai dago, ez? Bai, eta gaina juntetan die perfil desberdin horrek eta bai da zela leku bat eta no juntetako euskarazko musika, artea eta gauza ezberdina kontsumitzen dugun edozein pertsona juteko ere modalako eta topauleikulako edoze gauza euskeraz gehien bat eta kriston interesgarrixa da nodako. Bai, nire oso interesgarria eritzen zait. Beti jutian igual bestentzu zuk ezagutzen zuen talden bat edo eta baiekin kontaktu eukina izaten zuen minore bai aukera, dakazu beti talde berriak edo jende berria ezagutzeko eta oso interesgarria da berez. Niri bai gertatzen jata Durangoko azokan baina beti, dala horri ikusten doala jentia igual urteetan ez doan ikusi eta hori beba iruditzen jata oso ez dakit espeziala ez, baina elkargune bat moduan. Hori, ikusten zu de repente igual udalekutan egon zinen pertsona bategaz 2000 eta ez dakit 16. urtien, eta dino sustiaz. Bai. Bueno. Eta igual zure referentiak ezautzeko beleku bat. Bai. Bueno, eta sin más, euskal kulturaren arlo ezberdinetako erakusketak, salmentak, kontzertuak, aurkezpenak eta ekintzak izaten dira bertan, aipatu egun moduen, adibidez aurten egon da SSS-ko kontzertua, eta beste batzuk, eta, bueno, sin más, bastante interesgarri izan alda jentiantzako. Bai, gainera urten urte borobila Durangoko azokarentzat, 60 urte ospatu ditu aurten, eta ordutik urte zurte handitu eta gaur egungo Euskal Herriko kultur ekitaldi nagusietakoa bihurtu da Durangoko azoka. Durangoko azoka Euskal Herriko euskal kulturaren aldeko apustu bat da, eta bertan euskararen erabilera sustatu eta kultur anistasunaren zabalkundea egiten da. Eta gehien bat euskara duten egileen euren lanak aurkezteko eremu bate bihurtzen da Durangoko azoka 4 egunez.
Bai, da. Aipatu dugun bezala, azoka kulturarako espazio irekita anitza da. Ta urtez urtez geotak jende gehiago parte hartzen dula irutzen zaigu, bai bertako sortzailean aldetikan, eta bai publiko orokorrak ere bai. Bai, eta, bueno, Durangoko azoka aipatu du, baina beste ekitaldi batzuk badauz, adibidez, ura bere bidean, euskal musika proiektu berezita oso arrakastatxua da, osea, BKBT dau, oin be, asteburu hontan Donosti, kriston jendetzia fan da eura ikustera, euskal kantagintza klasikoa eta gaur egungo soinuak uztartzea da helburu Mikel Urdangarin eta gero Bengo Mouko abeslarixan kontrastiakin. Bai, ura bere bidean. Bai, kontzertu handiak izan nahi dira, normalean antzoki edo handietan. Zuzeneko musikariekin eta moldaketa zainduekin, ez? Eta, bueno, belaunaldien arteko zubia eraikitzen da, egungo musikari ezagunek euskal musikaren ondarea plazaratzen dute. Horrela, musikaren bidez, herri identitatea eta emozioa transmititzen deurie. Bai, lehen Irenek esan daben bezalaxe, ura bere bidean proiektua euskal kulturaren transmisioan mugarri bat izan nahi dau, gehien bat iragana errespetatuz, baina etorkizunera begira bai, eta horregaitik askorentzat ez da kontzertu soil bat, kulturekitaldi kolektibat baizik. Eta orain dela ez dakit, 3 urte sortako ekimen bat izan da, baina kriston arrakasta eukitzen dabil, eta nik adibidez aukera eukin nahi izan dagoen dela, ez dakit, 2 hilabete bat bekera juteko, eta oso politxa da nik uste dut. Eta Durangoko azokakin bezala, nahazten da, jende ezberdina batzen dau leku berdin baten, eta euskara indartzeko nahi batez. Bai, nik uste dut gaina dela proiektu bat, zugaipatu duzun moguan perfil ezberdinak junta inituna, baina zeatik, ez? Azkenean, komentatu dutena, gonleke Xabier Lete bat o Mikel Urdangarin bat, eta gero Bengo bat, orduan, claro, ze pasauko esan bagarrik Mikel Urdangarin baldin behuen, igual gaztiak etxue hainbeste erakarten, baina nik uste dut, Zune eta honei mouko gaztian musika hau bertara eruan da, oso potente egiten dagoela proiektu hori. Bai, nik uste dut bastante potentia dela egia da pertsonalki. Ez doala inoiz ikusi eta ez daukat bez interes askorik, baina egia da objetibuki dela proiektu oso guapo bat. Zuk esan duzuna gaitik ez. Elkartzen dira bertan artista oso desberdinak eta eurek lortzen dabie ikusle edo entzule desberdinak ere bai. Bai. Irenekin erabat ados, nik justu asteburu hontan ilun behar juteko aukera izan dut, eta egia da igual kartela ikustan nien itzakela jongo igual pertsona batzuk ikusta konkretuki, ez dutelako entzuteko itura musika hoi, bino beste talde batzuk erakarreta betiro bai euskal kultura eta euskal musika gehiago zabaltzeko aukera ikusten dut, eta oso politia izan zen egia esan, asko gustatu zion niri, gomendatzeko. Eta, aipatu egon bezala Donostin izan duzen ura bere bidean larun bat hontan, eta hurrengo data esanguratsuntako bat igande hau da, abenduako 21, eta euskal tradizioan hain ospetsua den San Tomasa ospatuko da. Egun hau, nekazaritza eta abeltzaintza jatorriko jaia da, eta historikoki basertarrak irita jaisten urte amaierako produktua saltzea, eta itura hortatik sortu zen gaur egungo azoka jai giroi. Bai, eta hor bertan txistorra, talua, gaztaia, sagardaua, guzti, horreidanak izaten dira ohikuak, eta baita artizauen sorkuntzak, erosteko aukeria goten da, eta baita animalixak ikusteko oso eguna proposa. Bai, baina, gaur egun San Tomas ez da soilik azoka bat ez. Jai giro egun bihurtu da, egunean zehar kriston ambientia egoten da, baina baita ere gauean. Eta, lagunekin elkartzeko nik uste dutela espazio oso txulo bat, eta kalean ibili eta musika eta giro herrikoiaz gozatzen den lekua baita ere. Eta, gurot zabalduk meloi hau, nola esate dozu ezuek San Tomasak, San Totoak, ez dakit. Ez que gisa da leku desberdinetan, modu desberdinetan esaten dela. Nik arrasaten Santa Masak entzun dut txikitatik. Santa Masak.
Gurian egia da San Tomas deitzen zaiola beti, bino oi hartunen justu, ezakit, zebagia esan ezakit jatorria ondo, asteburu baldenago edo denba baldenago beti txerrieguna ospatzen da. Ezakit egia esan oso ondo zertik berdiz, antzekoa da, oso berdina da. Bino ezakit, pentsatzot igual desberdintzeko eguna edo... Eta zuek deikitezatu da txerrieguna? Bai, txerrieguna, zerrieguna. Ni Galdakoko aizen da, Bilbora juten az urtero, eta guk esate dutzegu santotoak diela, jerga horretan esan da, baina enzi guk esate dugu Santo Tomas, erderaz, baina, bueno. Oñatin ez dako izenik, zera ez da nospaketan. Danak arrasatera. Ez aspatzen? Ez, faten gara arrasatera hola, baina arrasatekoari be etxeu Santa Mas deiketan, Santo Tomasetara goiaz, eta listo, bai. Bueno, alatabe leku desberdinetan, modu desberdinetan esaten da, baina, eta lehen esan dabe moduan, eta esplikatu dabe moduan, badator, historiatik datorren jai bat da, baina, mai gainean galdera bat jarri nahi dut, eta galdera hori zenbateraino mantentzen dan Santo Tomas jatorrizko espiritua, eta zenbateraino bihurtu dan kontsumo eta festa huts bat, ez? Ze bai da gai bat interesgarrixa eta igual festa askokin gertatzen dana ez. Bai kulturatik, bai jatorrizko espiritutik sortzen da zehose izan da, baina gero zerbaitetako erabiltzen da, ero kontsumurako soilik erabiltzen da jai bat izatea. A ber, nik uste dut san horretatik etorten dian jai danak erligiotik datozela eta hori apur bat galdu inala. Beti lehen San Marcos o Santo Tomas o edo zer zanean fatesan Elizara, familixekin Bazkaldo, ez da gizer hori gaur egun gure generazioan bentzet. Ez da mantentzen. Eliza fate magainen bakarrik ardaua eratea. Oin bakarri jan edan, eta edan. Bai, baina eritzen zen egia esan jatorriak inpixkat espirituak jarraitzen dela. Zagit, bino egia dare bai kontsumismoak intaula kontsumoan bihurtu dela, baina eritzen zait espirituak jarraitzen dela. Hoi hartzunen behintzat txerrigun hortan ni bastante ikustut. Bai, joe. Eta, Santo Tomasen beste aipagarrixetako bat da jantzisa, ez? Baserritarrez jazten garala, oinatin ez, baina... Bilbon ezain beste. Ez, asko galdu da, nik uste. Arrasaten bai. Oi hartzunen bai. Bai. Eta egun hortan, garai eta, garai horreiago tradizio horrei, bai mantenketan diain baten bentzet. Bai. Beraz, esan dezakegu egun honek neguari hasiera ematen dotziela, ez? Euskal identitatearen adierazle garrantzitsua delako. Bai, alaxe da, inize. Baserria eta iria lotzen ditu, eta tokiko produktuak eta kontsumo arduratsua sustatzen dau gehien bat egun horrek, ez? Bai, gaur egun San Tomas azoka ez da soilik merkatuan diguzte jai erraldoi bat bihurtu da esan dugun bezala, igual gehiago festara zentratua dauna, milaka pertsona baltzen dituna. Eta tradizioa eta festa uztartzen ditu aipatu dugun bezala, belaunaldi transmititzen dien ohiturak izanikan. Nio betire bai garaira ohitzen dira. Bai. Eta, tradizio eta ohiturakin jarraituz, amenduako eta lau, oso egun berezia izaten da gabonetan, gabonari apura eta zieria emutu xauen hori ez. Garai batean, gabon gauak esan nahi berezia eukan, herrituz eta simboloz osatutako eguna salako. Herritarrek gabon kantuak edo koplaka besten eben baserriz baserri, hori zakituen? Bai, de hecho aurten Galdakon gazta asambladatik ingo hori. Batuko gara gazteok eta bai saiatuko gara adin desberdinatako gazteak lotzea hau berriro pizteko, ez? Ohitura hau. Interesgarria da, egitza da, behintzat arrasaten ez dela hitzen. Bai egoten dela beti olentzeron torrera, arrasatera, herriko plazara, eta bai txikisek eta beste nabila herriko plazan, baina hori etxe abeste hori galdu da, eta interesgarria pentsatzen jate
zuek egindako hori. Gurian egia esan ez da galdu. Gu ikastolan aldetikan eta eskolan aldetikan, juten geha mailaz maila toki desberdin eta besteak goizian zehar, 24 goizian zehar, eta plazan bertan elkartzen geha, abeste gutena batea, eta gero bazkalta gore bai normalian ohitura dago, kuadriak inberdakin juteko, auzo desberdineta edo toki desberdineta, dirua beltzea, beti igual trikitixaga eta panderoa jotzen, eta hola, gurian egia esan bado, ohitura. Guk ez, guk holako zehose dako kintuak, baina zera ez. Ja, inbizia. Baina, 24an egoten dira, bueno, 24an ikusten dut Gabon osoan ziar, egoten dira bosgora gaiuetatik oinatiko karetan Gabon kanta jarria, baina beste zer. Ni hori pentsetan jat gu batzutan, ez? Gehiegi ez? Gehiegi. Batzutan, eske aurrekoan bergaran bebai, joan nintzen bergara, sartzen zare eta musikia. Eta, puntu batera arte. Entero zu hor, olentzero. Momentu puntualetan igual, ez? Ez da duzula, ez motiva. Ematau portaventura, tipo, zehose artifiziala moduan. Ja. Ez dakit. Baina bai, bueno, bai. Bai, sin más. Eta, bueno, aparte Gabonak familiakoak elkartu safaria egiteaz gain, zua pizten zen etxea eta baserritan urte berrirako babes eta sorte ikur bezala barkatu. Eta etxea eta bertako aberek ere bedeinkatzen ziren egun honetan. Bai, eta horrez gain gauerdian ere Gabon meza gozatzeko aukera eukitzen zaben herritar guztiak, eta, bueno, herritar dena joaten ziren. Noski olentzero ikaskina gauean herrira jeitsi eta aurrei oparixak ematen zotzien. Gaur egun ere, abendako 24 oso egun berezi esaten jarraitzen du herritarrentzat, bino aipatu egun bezala garai bateko iturakin aldatuz, ohartuga gaur egungo egoera egokitu indiela, esan dugun bezala aldatu indelako, eta egun erlijioak, lehen aipatu gure bai, San Tomasakin pixu txikiagoa daka. Bai, eta horrez gain, Gabonetako argixakin apaitzen dira herrixak, denda eta kaliak apainketan dira, eta horrela ederketan da, ez? Gure kaliak egin baten mentu. Bai. Eta, bueno, garaibateko ohiturak berreskuratzeko ahalegina egiten da, nik esan doan moduen lehen gazte asanbladatik antolatu dela irteera hori, ez? Eta etxe Gabon kantua kabestuz. Eta, bueno, aur gazte eta helduek eskean joaten dira, diruan bile, baserritar jantziarekin. Eta egia esan da urten galdakotik ospatuko dugunez, nahu apurtxo bet urduriz, ez dugun eziten, eta apur bet proba moduen, ez? Osa, esperimentu moduen. Ez dugu inoizin, eta berzelan urteten den egia da ganera, galdakon ez dauzela baserri askorik, orduen, ber nola egiten dugun. Baina, bueno, ondo daue, ohitura horiek berreskuratzea. Bai, nik ustot beharrezkoa dela. Puntu batera arte berreskuratze puntu hori, ze gabiz galtzen gure kultura zan hori, eta nik ustot beharrezkoa dela puntu horretara arte ez galtzeko kultura hori. Eta gaur egun Olentzero eta Mario Domingi etorrera sekulako arrakasta dauko, eta hori gutxi balitz mungian ere Olentzeroren etxea dau. Familia asko joaten dira bi protagonista hauek ezautzera. Nik uste hori bihurtu dela produktu bat, ezabat Olentzero puntu hori, ez da Olentzero bihurtu zanetik historio kondairatik bihurtu da produktu komertzial hau bat, eta badauko horri, ez dakit. Hombre, komertzean nik uste dut badala, zatik Olentzero nekin kizuna, ze da, oparixek arte. Hori horregatik. Orduan, hortik azian nik uste dut badala, baina bueno, nik uste dut baita txikian, nik bentzet oso berezi. Jodei. Klaro, baietz. Beti izan da berezian ikuste, bino egia da, bain Olentzero ere bai kontsumismoan inguruan eta badaola. Baina bueno, beti igual. Bai, nire egia da, emate ostela pena, pentseti ointxe, niretzako behintzat Gabonak asko aldatu diez urteetan zehar, baina, bueno, ikusten doa nien txikiek eta holan, bizidabiez Gabonak era oso berezi batean, ez? Magia horregaz. Zierrara, moko. Hori da, eta ikuste hotzi eta digo, jo, zein bidia, tio. Dai, erabat. Ta ekitaldiekin amaitzeko, Gabon gauian afalostean Euskadiko Orkestrak bai ETV baten kontzertu berezia eskainiko du urtero bezala, pertsona ezagunekin Gabon kantak abesteko aukera paregabia eukiz. Bai. Zoeko ikusteko ohitura bakazte? A ber, telebista ikusten badot, Guk de fondo.
Hori da. Osa, jartzen dut eta Suave eta de fondo. kasualitatez badau jarrita, ba polita, baina egia esan da ez da... Nik lehen itxen zien gauzako ja guztan jaten. Lehen itxen zien beste gauzatzuk. Erritxik inferno ondito lan. Gabonetako gauzak daitxea. Guai zauen. Horra marido mingi begira horri. Bueno, agenda alde batera utzita, orain, euskal kulturaren gaur egungo egoerari begiratuko dotzegu, ez? Azken asteotan nabarmendu diren albiste batzuk aipatuz. Azken aldian pilpilan dabilen albiste bat da, Guggenheim Urdaibai biosferan erreserba salbatzeko asmoa. Ideia hau lehenengo aldiz 2008an azaldu zen, baina 2021 garren urtean berriz indarrean jarri zuten proiektua. Bueno, erreserba salbatzeko baino, erreserbara zabaltzeko. Salbatzeko justo... Justo ez. Asmoia argitaratu zenetik ekologista eta herritar asko haien aurka azaldu dira, argudiatu Urdaibaiko ekosistema berezea kaltetu izango zela erabat. Bai, hori da, eta atzo arratzaldean EAJak eta Guggenheimeko patronatuak adierazi behin Guggenheim Urdaibako proiektuak ajoi bateraen gorde daueia. Bai, azken hilabetetako herriaren erantzuna ikusita, manifestazioak eta beste borroka desberdinen ondorioz, lortu dabie proiektu honi, edo proiektua zaborrontzira botatzi, erabatera esan da. Eta espero zen duten hau gertatzea, nik adibidez bastante txokatu indoz, osea... Bai, nik, jakin ja hauteskundia datozela eta kritika asko jaso dauen proiektu bat izan da. Orduan ikusten dut komeni xatela. Hau alde batera iztia, zati bestela hauteskundetan bebere eragina ondixeokoen eta ez dut uste komeni xatenik. Eta bai egondana hori izango zuen moduan herriaren erantzun bat, eta herrian erantzun horren ondorioetako bat izan lehik. Ikusi dabielako ez da zela herria ez dauela bapea doz erabaki honekin, ez? Eta nik uste dut horrek balio izan dauela torkizuneko Guggenheim honi ez ezatia. Bai, nik uste horrek eragin asko ukizula herritarran eta ekologistan eta erantzunak atzea botatzeko aukera hoi. Hala nik uste igual aurrea botatzeko kapazak izango zela, igual eukiko zutela buruan, bino maten ez, hasi que... Bai, eta niri adibidez, asko, unkitu nahu ez, hasiera batean, egia da bakarrik ikusten nahi Urdaibai ingurutik kartelak, mitiko kartel hori dana arrainana, nola da? Noize jartzen dau? Urdaibai... Urdaibai ez dago salgai. Olako zeuzer. Hasiera batean, bakarrik borroka hori zegoen ingurune horretan ez, baina ja azkenen, urte amaieran, egia da, igual juten nintzela Gasteizera eta errepente ikusten nahen kartel hori eta san ostras. Osa, nik uste dut dala borroka atxalduela asko eta uste dut bebai horrek eukidabela eragina ez. Arrakazta puntu bat eukida. Hori da. Eta eukidau jendea ez dana bertakua, ingurukua badau horren borrokara batzen eta... Baina nik uste dut izan dela proiektua da turismoari begira eta itxidala alde batera euskal fauna, euskal flora eta horrek eragina ondixea euki dau. Baina, nik bentzatu uste dut hobeto. Bai. A ber, egie da, ez dakitzuek, baina nik adibidez turistak ekartea ezea eta bape guztetan. Guggenheim batekin nahikoa da. Hori da, oso polita da, oso handia, nik uste dut horrekin gehi dala, eta hori. Eta, beste gai batzuk kobatuku, eta horreitako gai bat izango da pizkundea.
Bai, aurten abenduko beste data garrantzitsu bat, abenduaren 27 da, pizkundea, ekitaldia ospatuko da bai da Bilbon. Bai, hoi da. Bilboarenan gauzatu gen ospakizunean euskeran aldeko aldarrikapen bat nahi da. Bertan alikta euskaltzale gehien biltzeko asmoa dago, gure hizkuntza dagoen larrialde linguistikoa gerian utzi eta beste arnasaldi bat ematen saiatzeko. Bai, eta hainbat sektoretako artistak batuko dira bertan, ikuskizunak, hitzarteak eta kulturgileak batuz. Naiz eta pertsona asko elkartuko dian ekitaldixan, danok amankomunian euskal zaletasuna dakoiez, eta hori noski aldarrikaketan daue. Hartuko dian ez ezagunetako batzuk izango dira Anela Baka, Anari, Gontzal Mendibil, Gorka Urbizu, Itziar Ituño, eta Miren Gaztainaga. Bai, hori da, baina nik hausnarketa bat daukat zuentzat. Zuek uste duzue ekitaldi honekin zerbait lortuko dugula? Hau da, horrelako hainbat ekitaldi egiten dira, adibidez Korrika edota Durangoko Azoka Euskarari erakusleio bat eskaintzeko ez, baina horrekin lortzen da Euskara egunerokoa zabaltzea. Ze uste duzue? Bai, holaxe dala, eta espero du horako pizkunde bat egotia, eta bueno, a ber, zela doian, ez? Beharrezkoa da. Hori, beharrezkoa da. Dauen Euskaren kontrako oldarraldiari aurre egiteko, eta oldarraldi horrei berpizkunde bat emateko, ez? Santa Grazitikan zarra kastelura eta rigoraren auzolan eredua eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan zergar euskara beraz bagara Maixux eta Ramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Bueno, eta orain bai, gaurko saioaren ardatz nagusira etorriko gara. Euskarazko kulturaren egungo ereduak aztertuko ditugu, eta horretarako gaztetxeen papera jarriko dugu mai gainean. Gaztetxeak historikoki euskal kultura oinarritutako bat izan dira, 70. hamarkadatik aurrera. Hauek normalean leku okupatuak izaten dira eta autogestioaren bidez funtzionatzen dute. Bertan hitzaldiak, tailerrak, kontzertuak eta gitarau desberdinak antolatzen dira kultura, politika eta arteari espazio bat emanez. Bai, Peruk esan duen bezala, gaztetxeak gitarau desberdinak eskaintzia aparte komunitate bat sortzen dute, sorkuntza bultzatzen dute eta kultura eskuragarri bihurtzen dute, prezio merkean edo zuzenean doan, etekinik edo irabazik lortzeko asmoi gabe. Hori da, eta hori dana kontuan hartuta, aipatu beharrekoak dian ikusteot makro jaialdixak oso pilpilan dagoen. Gaur egun, geroz eta gehiago ikusten dira zetakekin adibidez. Zetak eta beste jaialdi batzuk bai, Eta honek ez da izugarria sortu du dau gentian artean, Euskal Herritarron artean, zatik beti izan hoi garako milartean minoria eta txikitsuak, eta oin derrepente buma indau, eta oso ondixak gara. Guazen Bilboko estadio, Euskal Herriko estadio ondira betetzera. Birritan gainera. Eta hori, Peruk esan dago moan, adibidetza daku, zetakek egingo dagoen kontzertua bere ezagun mitoaroak. Zuek ze uste zue makro jaialdixak beste gitarau mota batzuri eragiten xaueia, zatik eta zela? Bitu, nik uste dut desberdintasun asko dauela hasieran aipatu eguzan gaztetxeekin konparauta makro jaialdi hauekin, ez? Gaztetxeetan behintzat egoten diez, talde txikiak ez, eta bertan ez die, helburua ez da etekinik lortzie, baina makro jaialdi hauetan ordea, nik uste dut baietz dauela atzetik negozio bat ez, edo... Bai.
Eta gehien bat nik esango naukena, eta Euskal Herrira begira, Euskal Herriko makro jaialdiei begira, edo gehien bat hemen gertukoak begira. Egisa da, badazela talde batzuk, ja, leku baten, hau da, makro jaialditara begira. Hau da, zu ikusten Euskal Herriko makro jaialdiak, eta euradaz danetan, behiatu zuta danetan daz. Eta, da, sartzen bazare erruberan, makro jaialdien erruberan, ezer urteten, tipo... Eta geratzen die, kanpuan beste hainbat musikari, igual igual musikari obiauak dienak, ez dakik, hori ez dugu, hori da subjetiboa, sin más. Baina, bai, talento onak dienak bai, eta ez dienak sartu erruberan, eta erruberan sartzeko aukera berdina daukienak, eta erruberai hueltak emuteko berdinak. Baina zer jendau on edo ezainon kalifikaile, claro, zer da? Bai, hori da gauzia, ez dakitena, igual komertzialagoa, musika komertzialagoa sortze hori, eta... Bai, edo bainik kanpu majo ez dutenak. Esan ikusten makrojaialdia dena bezala dakatela, bere alde honaz, igual ikusgarretasun gehiago ematen digute, bisibilidade gehiago eta hola, nio aldi berian, ba hoxe, txikia diena, ba igual gehiago zapaltzen txusten nahi edo ez nahi. Eta makrojaialdiak beste asunto bat, nik ustot, eta danoi paso jaku, ni danok ustot jauzi gara makrojaialdi baten, inoiz bat zagarela makrojaialdi batera behintzat. Eta igual makro jaialdi horretan dauen artista guztan jakun bakarra da bat. Eta igual... Ja, eta ordaitzen dozuz ez dakitzen bat euro, eta igual bakarrik ikusten dozuz bi, eta besteak, bueno, igual soiaz ikustera berzelan, deskubritzera artista hau, baina egia da askotan ez dekogula aukera hori azkenien esan dozun moduen beti artista igualak izaten diez. Hori da. Baina nik nire buruakin eztabaida teuki dut azken garaietan, eta da zer ginen dau makro jaialdi. Eta taldiek, musika estiluak, diruak, dirua nora bideraketan nazatik, zetak asko kritikau da. Makro jaialdi bat da, eta euskal kulturari kalte gehiago on baino. Ni ez nau punto batera artea doz horrekin. Baina atortxu, Bai, bakoitzak bere ikuspuntua dauko. Ta nik uste dut... Ondo dauen diru hori nora bideratu, nora ez. Claro, hori bakoitzana irabakia. Bai, nik uste dut desberdintasuna makro jaialdi normal baten... hori hartzen badozu eta derrepente atortzu roka hartzen badozu, nik uste dut desberdintasuna dauela, nora doian diru hori. Igual baten helburua da etekin propioak lortzia eta bestian da bestei laguntzea edo ez dakite olako diru laguntzak emoti ez. Eta lehen komentautenak ez doia gehien bat honekin, dirua nora doian eta dirua badauen, dirua ez dauen. Baina nik lehen ezagotenakin joan dezarela makro jaialdi batera ikustera zure artista gokoena dela bat. Gaztetxeek uste dut ematen da biena dela, artistak txikiak gehien bat ezagutzeko aukera. Eta esaleik arrasaten adibidez, arrasaten ostegunero daukozu egitarau bat artista ezberdinekin Euskal Herriko gehien bat arrasatekoak ez dien eta debagoienakoak ez dien artistak ekartze dituzte gaztetxeak eta horrek plazaratzeko eta horrek estenatoki batera igotzeko aukera ematen dutzie eta jendea ostegunero doia hori artista ezberdinak ezagutzera eta ez beti artista berdinera jotze horretara, ez? Bai, esken ikuste oso interesgarria dela, ze gaur egun igual bizigala oso erosotasunean orokorrin eta entzuten jugun taldiak bai, normalian ez gala hortikan ateatzen juten gala igual kontzertu ikustea eta bestetan ez gala interesatzen edo igual dago bat gratis, bino nola ez da egun interesatzen ez dugun inoiz entzun ez gala juten orduan. Ezakit, batzutan olako gauzar pasatzen dio. Ezken eri, rarua izatena da, adibidez, berri txarrakek, baita inean, within kabete eben, Madrilen, 30.000 pertsona, ni bertan egon nintzen. Eta horietan kritikau. Ez que nik uste jartu joela peio repraseri. Mania eta morru bat. Bitu, atzo egon nintzen pentsetan, banekielako hau urtengo zara gai moduen, eta egon nintzen buelta batzuk emoten, abeze gaitik uste dudan kritika hori, nundik datorren kritika hori ez, eta bitu, eldunaz konklusio batera, eta da, desberdintasuna, peio reparazen eta
berritzarrak edo Bai. Gorka Urbizuren ETS. artean dauen desberdintasun hori, dala, batek hartzen dabela euskara naturaltasun moduen, eta bestiak hartzen dau premio edo como que berana da, eta hartzen dau como nirea da, eta superonana sartzen dodalako hau, eta ez dakit, nik uste dut ezberdintasuna hor dauela. Nik ez dut ikusten holan, Nik ikusten dut euskera hartzen dauela beharrezkotzat betetzeko San Mames bat adibidez. Beharrezkotzat, zergaitik dako hainbeste arrakazta, euskaraz dalako. Bai, baina azken nik uste dut izan behar dela horren gaitu, bai, puntu batera arte. Osa, marketina baina oso ondo. Baina marketina zeat, baina ni marketina erabiltzen dau jendeanak, ez dakien erabiltzen da, ez dakilako erabiltzen. Sin más, baina peiok ez dakigu peiok erabiltzen da, erabiliko bere ekipoak, baina sin más. Erabiltzen dau, ondo, badakilako erabiltzen. Ja. Nik ez dara ezagit, batzutan aukeut diskusio ezagit, zertikan hainbeste kritikatu ez berez, ez da lehenengo hainduna makro jaialdi bat igual da, zerbait berria guaindulako, mitua sartu dulako, eta zerbait berria eta euskorra den hortan igual, txoka duten digut, orduan kritika jasotu, askotan aukeut, zalantzai. Ni egin baten adoz nago, hainik esan dagoenak. Zauz adoz edo ez? Bai, ez? Adoz, bai. Baina, nik ulerkean dozuk esatia gurezuna dala, Gorka inoiz ez da idolatrau bere buruako mila artean. Hori da. Euskera, zikiatik eta... Peio es un chulo, nire ustez, bai, un poquillo. Baina, nire ustez da bere personajea. Bai. Nire ustez, Peio eta zetakeko Peio ezberdina dira. Bai. Izalik, Eta nik uste dut gehiago dela zetakeko Peio dala gehiago produktu bat. Claro, reatik nik esan dut, egin dauen marketing hori funtzionau dabela oso ondo, baina, claro, alde batetik kritika honak dauz, eta txarretik badauz ere, eta nik uste dut hori dala, edo horrek iten dau eragina. Alde batetik euskara erabiltzen dala, eta batzuek ikusten dabie superpositiboa, eta beste batzuek, alrebez. Ikusten dabie, ostras, eske nik uste dut euskara hartu aldozula, era natural lau batean, eta erabili egunerokotasuna gaz eta listo. Zuk ikusten duzu euskera bai produktu bihurtu dauela. Hori da. Ja. Eta euskal kultura, folklorea, eta baina zeratik uste duzu euskara produktu bilakatu dauela. Erabiltzen dauelako abestietan hitz egiten dauelako euskarai buruz. Baina nire ustez, nire ustez produktua da generalian, zatik. Musika estiluak, nire ustez, hien baben, iguala, baina rock edo punk diferentia izango zen. Diferentia izango zen, nire ustez... Igual kritikauko zotzen gutxio, bai. Askoz gutxio. Osa, nire ustez, baina kritika gigante hori da, inabolako, zehose barrixa, eta inabolako, hola, estilo, ze estilo da? Bere estiloa da. Horrekoan, ondo ginen komentatzen, korrikako abestia, bai, beti izan duela mota bateko hola motibatzeko ez dakiz eta guain derrepente zetak etorri da, eta hautsi du eta eskatzen du ginen musika entzuten, eta bakizu abestu entzun, eta zetak ekindula, estilo zetak. Ez da tekno, ez da reggaetoia, ez da elektroniko, pop, bai. Ez dakit definitzen bez, baina, no se, egia da, gai honegaz ondin ez deko ala iritzi garatu bat beze, ze alde batetik hori iruditzen eta super ondo hartzea, igual instrumento zar batzuk eta baztertu beharrean, ez dakit, modernizatu ez, baina, bueno, gero produktua bihurtu dago euskera eta kultura, ez dakit zezan. Eta zetak, apura talde, osea, zetak mugarri mugan hartuta, baina esatea gurot, euskera eta hori alde batera itxila, mitoaroa bea, bai? Ze bentsa esatu, Interes jarriza. Osea, mitoaroa esatea gurot, gentillak eta vale. Euskal dantzak eta udana ondo. Maximizaitea. Guapo, nik uste dut ikusten dozunien, zuzenien, izan biala lokura bat. Eta egie da, hartzen da bezala igual, Euskal Herriko, Nafarroako eta herri txikietako. Eta gu, ni Bizkaiako izen da, eta zuek Gipuzkoako, niri behintzat, deskubritu hozta,
bueno, ez kultura, baina Euskal Herrian dauzen dantza desberdinak eta mozorrak baita ere, eta trajeak, eta ez dakit. Bai, erabat, nik ez daren itun ezagutzen, eta nik uste oso aberasgarria eta interesgarria izan du dela. Eta pertsonai batzuk bai ezagunak ziren, baina beste batzuk bai die Hori igual da. herrietakoa, herrian bertan ezagutzen dienak, edo herri, unenu bezalako herriak... Xomorroak, Momotxorroak. Momotxorroak. Hori nik adibidez ezagutzen naben. Nire hile pila gustatu zizkian, nituen ezagutzen, nire gustatu zizkian. Nik ezagutzen dituen, adibidez, karetanak, adibidez, ez dut Horrek ez dira, eta ikusi inoiz. horre die bere herri ondoko pertsone bat. Unanuekoa. Bera da arbizukoa, baina Arbizukoa. unenuko pertsonai bat. Ez nik eukinean ikasgai bat eskolan, kultur ondareak, eta kultur ondaretan ikusi geben momotxorroen hau dana, eta horretik inxaten ezaguna, baina jente asko ez da ezaguketan. Momotxorroak adibidez galdakora etorten diez dantza taldeagaz, nungoak diez? Ez dakit, baina hartzen dabiez leku batetik, eta hartzen dabiez, egiten dabiez como... Bai, osea, egiten dabiez como... Bai, ze, hemen galdakon ez da holan berezirik orduen inauteritan eta holan, hartzen dabiez momotxorroak eta zeuse gehiago usteot, eta ekartzen dabie galdakora, eta nire adiez iruditzea eta superkuriosa hori. Da, nik ustot hori beharrezkoa izan dela, beharrezkoa zala, erakustia Euskal Herriai ze dauen gure ondare horretan, ez? Eta nik ustot hori izan dela proiektu bat politxa, musika desberdina, musika desberdin bat, ez dana izan, ez da trikitia eta panderoa, baina baidaz hor gure pertsonai mitologikoak, gure pertsonai, gure ondarean badazen pertsonai batzuk, eta musika berri batekin kontsumitzen dauenak pertsona askok gaztiak dienak, porque beste trikitisa eta panderoa ez da kontsumitzen inork. Ja. Eta badaz panderoa eta trikitia, baina beste modu batera. Zune, Otro melon. Otro melon, bai. Bai. Hori zebentza esatu, Ez que, tio, emoteo ez da kriston pena nire kasuen hau pentsatie... Untzakiztia. Bai, hori azteko, baina... A ber, egie da, niri kostetan jata asko como admititzea edo nartzie olako estiloak izatie mainstream makiten diesenak, eta igual euskal kulturari emoteotze itxura bat dana dala txalaparta, dana trikia, eta egie da Euskal Herrian iten dala beste estilo asko, eta igual ez dekia inbeste indarrik. Eta hori batzutan, ezken moteo ez da pena, tio. Eta zuk uste duzu kritikoko berriro zetak erabueltauz. Zetak kritikauko zabiela mitoaroa bost itxiarren gaztetxe baten. Ui ba. Bueno, mitoaroa osune o... Bueno, nik uste joda bola, zetak joda. Arrain, haundi horre. Igual ez. Bueno, ez dakit. Kritikau da. Da purbe kontradiktorioa. Hori da, nire ustez, irudi garbiketa. Hori da, esatia moan. Zarai, 11 gizon grupo baten, eta tatxaien dotzue dana gizonak ez da gizar, eta errepente pegote moan sartu duzu emakumeak. Hori da, irudi garbiketa bat. Eta nire ustez, zetak oin derrepente gaztetxe batera fango bazan, izango zen irudi garbiketa bat, eta geratuko zen askoatiko erra. Bueno, beti bera jodau gaztetxetan, ez? Egon da gaztetxetan jotzen, egon da gira gaztetxetakoa. Hasiera batean. Bai, gratis bain izan dut jo kontzertu. Edo bendeta zanean. Aparte, bai. Ni oinatin egon nintzen ikusten bendeta. Bai. Eta ni gaztetxean zetako indala 3 urte. Ni gaztetxean ez, mino bai. Bueno, claro, bai, eske zetako inarte, a ber, igual egoten zan herriko jaietan, baina... Bai, ondarri mintan ondo izan da. Ni jun izan du, nazik usta gratis. Galdakon egon dabe, bai. Baina gaztetxean? Ni gaztetxean ez. Ni gaztetxean bai. O plazan. Plazan bai. Hoi da. Ni plazan bai. Bai, bonberenean eta arrasateko gaztetxean ikusi izan dut. Eta, bueno, ni beste kontzertu bat ez da esaten mitoaroa bost arrasateko gaztetxean. Bai, claramente ez dut uste. Beste nivel baten dauzelako. Bai, baina nik uste dut ueltetia urrengo diskoa daten dau. Gira saletatik gira, eta gero itxosu, ez da gizan dituko bestia, baina non me la pela. Itzen ditzu kontzertua gaztetxietan. Ba, niz jaten betzago txartu, bez? Eta niz jaten aurpegi garbiketa bat, Buf. Ez dakit, ez? Ez nahi puntu batean baita, beste puntu batean hau iruditzen aurpegi garbiketa. Egun argi dakot baiet. Desberdin esan zen, mitoaroa bost
Arrasateko A gaztetxean. ber, nik vale. uste Hoi bai. Baina disko aurkezpenak itxiak gaztetxe desberdinetan. Baina ez da, nik uste dut ez da laurten gortik. Oien daut direktamente beste proiektu bat Bendeta eta zetak ina emoan. Bendetatik zetara. Azteko gaztetxetan ja ez da lortuko onurarik. Hori da. Eta ointxe gura da hori. Hori, guztiz. Osea, bera derrepente juten bada, nola da, la revueltara. Bai. Obviamente, zuk gure dozuna da, zabaldu zure musika, gehi hau, ez? Nik uste dezke ez alajun helburu horrekin, bez, bere musika. Igual bai, nire esaten pentsa igual modu egokia revueltan, tipo, bastante bera, hola, baina nik uste dut bai dela baitu, euskera hitz egiten dut, eta euskera bultzen dut, eta no baitu naur la revueltan. Eta euskera hitz egiten dut, eta baitu euskera, eta bultzatzen dut danoi, ikastera euskera. Ja, osea, igual, Euskal Herritik kanpo, igual egie da, eman behar dugun itxura, desberdina dela, hemen barruan, eman behar dugunagaz konparauta, ez? Baina, la revueltara fanzan zetak, baina aurretik fanzan izaro. Eta bai, askoatik claro. berba gaixagoin ja zetaken inguruan izaro fanzanian baino. Eta hori zeatik, ez? Ez que... Ja. Azken finean igual gizona delako azteko eta oantxe bertan gaur egun horrek garrantzia ematen zailolako handikan, igual gauza ondilago bat indelako konsiratzen delako, faktore asko egia esan. Bai. Ez que dia hain gai sakonak eta... Nire ustez, gaina dia gaixak ez da koinak egi absolutu. Hori da, bakoitzak ikun gau bere iritza eta ja. Claro. Osa, azten bagara hola nik uste dut kritika baldo guzela gauzak, baina leku guztietatik. Baina nire ustez, guai egongo zan, eurak bustikia, bebai, eta eukitea... Urrengoan etortia peio ona, Gurekin peio gero idatuko jau. Bai. Instagram bidez. Aupa peio. Bai, ez da, bueltako gare hitz egin dugu gehien bat makrofestival, makrokontzertu gehien bat mitoaroa zetak produktu bat dan, produktu bat ez dan, produktu bat sortu da mitoaroakin. Bai, baina gaztetxetara itzuliz igual, eta gaztetxeak ematen ditxun aukerak talde txikiei, igual horrei buruz hitz egitea be garrantzitsua da, ez dakit, sortzen dauen eremuai buruz ez dakit. A ber, niri asko guztetan jataz gaztetxeak dekien edo emoten dabien proposamenak, alde batetik entzuleentzako dalako askoz be, nola esango neuke, accesiblea? Bai, azkenien makrojaialdietan presioak igotzen diez pila bat, eta igual donor ezin da hori pagau, baina gaztetxetan junal zara pagetan dozu eta ganera badakizu diru hori ez dela etekin bateako baizik eta proiektu hori bultzatzeko eta ez amaitzeko. Eta horrengo aztean beste kontzertu bat eukitzeko. Hori da, eta ganera bebai oso interesgarria izen alda artista berriak ezagutzeko, musikariak edo ez dakit pintoreak edo danetarik. Era bat adosni, zurekin. Bai, baina nik uste dut askotan baita perfil berdineko jentia faten dela bertara kontzertuak emutera eta perfil berdineko jentia... Zena ados, Ikustera. Ikustera da entzutera. Badabila zabaltzen. Badabila zabaltzen poliki musika estilo hori eremu berdin baten lekuan, baina badabila genero desberdinak sortzen, igual eremu hor. Zuzaiz, jotera, ero ikustera, zaten. Igual biak. Bixak. Bai, ez? A ber, egie da, oindala 10 urte botatzen baguzu atzera, ez zeuen hainbeste... Osa, ez zeuen estilein desberdin. Beti izan iguala. Eta egie da, gaur egun nik uste dut gauzela puntu oso on baten musikari begira, Euskal Herrian. Eta nik uste dut gaztetxean dauzela punk, rock, elektronika, bitu J. Martina. Bitu derrepente, ez dakit, rock, igual brigada loko ez, baina indarrasko hartu da belako, baina beste talde batzu. Baina rock dia hogei, baina rock dia hogei, eta J. Martina dia bat. Ondion. Ez que ez nau ados. Ez nau ados. Nik uste dut ondion, baietz. Ondion bai. Nik uste dut asko dauzela. Bai, asko dauz, baina holtza gainera J. Martina mouko egoten dira 3, eta
rock pila bat. Larru beltzak mouko 50, ulerketan? Da, eta beste estilo asko daure bai musikantan ikuste. Horrege. Koantxe bertan egia esan bastante da zentratzen ikuste rockian. Bueno, nik eske nik uste dut gauzela emoten buelta da torreri. Ni be, ados nau buelta bat emoten gabitzera, baina ondio kemuten Asko falta da, baina, claro, eske bakarrik 5 edo 10 urte botata atzera ja, eske bakarri zeuen roka. Osa, ezin dugu eskatu klik batean aldaketa bat egotie. Baina uste bai, eta da izlako bai sartzen gaztetxetara generazio berriak, musika, igual, musika berdin hori kontsumitzen ez dauena, baina bai bai generazio berri horrek kontsumitzen dau beste musika estilo bat, eta beste musika estilo batei estenatoki hori emuteko aukerakin, ez? Ba, generazio barrixak esan dozula, gaur egun asko entzuten den gauza da, oin mundu danak hilen dagoela musikia, eta edo zeinekin lekena musikia, zemente den dozu horren inguruan. Ez nago ados. A ber, edo zeinekin aldau musika, oin, arrakazta ukitea, beste asuntu bat da. Nik uste dut musika bai inaldala. Gitarra bat hartu, zue kolega, eske ja ez da beharrezkoa bez bateria bat, sample bategaz, nik uste dut musika inaldozula perfectamente. Bai, soinua osarata bai. Ta nik uste dut bai Zaratea. Nik sampleak eta olako movida horrek nik uste dut dauzela oso ondo, soinu desberdinak deskurritzeko eta ez dakitze, holan urtetzen gara purbet beti gitarra, bateria eta bajua. Bai. Beharrezkoa da, hori eukitzia. Horia, baina... Soinu desberdin. Baina gero zer balora jenda bai, ez? Zatik, dauz taldiak kriston lana egin dago eta kriston musikalki. Eta gero dau... Claro, igual dau kriston produkzioa, baina joan ere gaztetxera ordenagailu batekin eta zure mikrofonuakin, estos no tocan en honik ez da joten zuzenean. Ja, baina gondi igual musikia sortzen ordenagailuan bai, baina sortzen igual 3 aste. Ja, ados nago horregaz. Bai, egia da. Bai. Eta direktuan ez da igual baloraio, baina igual baloraio ez da moan emakume batek zerbaitin, o gizon batek zerbaitin. Emakume batek hartzen dau ordenagailu bat, eta kantuan hasten da, eta kritika bengoxako... Ez dago beste ondo, ez dago dantzatzen gainera. Gaina, bakarrik kantau, ez dago dantzaien, ez da izar, eta faten da gizon bat, eta igualatik txalo itxixako. Bai. Bueno, bukatzen hasiko gara, igual gehien bat, o... Bai, bueno, ikusi egunez, iritzi ezberdinak dauzamen, eta seguramente entzuten ari zaretenok ere beste iritzi bat aukingo zuen on inguruan, ez? Baina guk pertsonalki gai honen inguruan askotan eritu gara. Eta horregatik gure izen dugu hau hemen proposatu, uste dugulako gai superinteresante bat izan aldalako. Eta baita ere, entzulei apurbet pentsatzeko indotzi ez. Baina, bueno, gure atala maitzen doiala esan gure dotzuegu, así que hori, sin más. Bueno, eta aiau gara kultur atalan amaierara, ze pena. Eta bueno, abenduan inguruko ospakizunak, euskal tradizioak eta gaur egungo kultur ereduen arteko talkak azterketan saiatu gara guk dakigunetik, gure esperientziatik eta gure ez gara inungo aditurik. Eta gure izan du azpimarratu euskal kulturan balioa eta aniztasuna. Bai, eta ikusi hogun bezala, gaztetxeak, jaierrikoiak eta baita makro jaialdiak ere euskal kulturaren parte dira. Bakoitza bere neurrian eta eztabaida horrek erakusten du kultura bizik dauela eta etengabe eraldatzen ari dela. Eta bai gure asmoa ez da erantzun bakar bat ematea, baizik eta galderak irekitzea, entzule bakoitzak bere iritzia eraiki dezan eta euskal kulturarekiko harreman aktibo bat izan dezan, ez? Mi esker gure irratsaioa entzuteatikan, egia da musikan bastante zentratu gara, eta igual beste puntu batzuk ez dugula inbeste ikutu, baina espero dugu gustura entzun izana, eta informazio jasota proposatutako ekitaldi ezberdinak bestu zaietara animatu, gozaretela.
Bueno, igual musikan sakondu du hemen musikari artean gauzerako eta eta musika eta estilo ezberdinak bai entzuten dugu zelako. Bai, horregatik ni uste interesgarria izan dela. Bai, aberatza bentzet. Iritzi desberdinak, musika eta estilo desberdinak. Gaur bentzet lasai eztabaidatu du, zatik beste batzuk. Bai, nervioso jarri izan gara. Baina, bueno, gogorarazi guru saioak aurrera jarraiketan dagoela, eta jarraixan beste atal interesgarri bat datorla, oso interesgarri xa, así que ez joan inora, Artea, ez? Ointze artea dator, ez? Oin dator artea, musika, arte visualak, baina eta musika baita ere, seguramente beste gai batzuetan sartuko dira musikan bertan, baina, bueno, interesgarria baita ere. Eta, bueno, zimaz, gure aldetik besterik ez, pena handiat, baina Aretxabaletatik agurtzen zaituztegu Irene, Araitz Peru eta Inize. Eta baita ere, jakinarazi nahi dotzuegu, Mikel eta Arene dauzela beste aldien teknikari moduen, hasi que mila esker bioi eta laster arte. Eta bizi dezagun euskal kultura. Hori! Goizeko 10:35 dira, MUko irratsaioetan. Demasiado tiempo, unas apuestas no me llegan así, pero la veo gigante, yo la veo gigante. Mi llavero personal yo la llevo colgada en un mosquetón, en la cintura de mi pantalón, siempre mi colgante de la suerte, mi colgante de la suerte. No lo elijo porque contigo me sale solo y siempre te digo que vale a todo. Solo quiero colgarme de tu cintura, soy tu labú. Y es que me encanta que te pongas mi laburo. Está duro, me tocó la lotería y ni jugué. La suerte pasó por mi lado y la agarré. Me dice que soy su chiquina y se la veré, bebé. Y que se pone loquita cuando me ve en la TV. Maitia, zurekin pasa nahi ditute guztiak. En la funda del móvil siempre lleva una foto mía. Olan beti dauka gertu nere aurpegia. Beti noa jantzita pampin bat bezala. Y por si nos cruzamos piquete de gala. Ai tia, zurekin pasa nahi ditute guztiak. Su cara de muñeco me lo da. Ai tia, zurekin pasa nahi ditute guztiak. En la funda del móvil siempre lleva una foto mía. Olan beti dauka gertu nere aurpegia. Beti noa jantzita pampin bat bezala. Y por si nos cruzamos piquete de gala. Ai tia, zurekin pasa nahi ditute guztiak. Su cara de muñeco me lo da. Kaixo, zelan, bueno, gu Irati eta Luzia gara, zelan Irati? Nahiko kantzatuta bentazu? Ondo, hemen. Muko irratian, gu artean ni esparruan arituko gara, zehazki musika eta arte visualen inguruen. Bueno, lehengo iratitanik, euskal musikaren inguruan berbein gogu, eta gero etorriko die unasta beste irati, gehiago esparru internazional bateko egoera azaltzen, eta gero, miren tarkaitz, arte visualen inguruan, magia eta sinemaren inguruan berbein gabe. Orduen, Irati, zuk euskal musika entzute duzu? Bai, nik egunerokoan asko entzute den genero bat izango litzateke, baina zuk ere, zehazkenen kuadrian gare eta oso gusto musikal berdina dakagu. Beraz, asko entzute eta nire ustez momentu honetan euskal musika daola nahiko hainbat esparrutan zabaldute, azkenen urtetan genero askotara zabaldu delako, eta ez dala ondala urte batzutan gertatzen dela ohiko soinuatan bakarrik oinarritzen zirela, ezta? Bairi da, euskal generoen nagusia betianik izan da punk eta rock, haien artean, ehatze zukarrak, xutagar, eta abar, eta, gaur egun naiz eta hauek indarrandia izan, agertu die beste estilo batzuk, eta nahiko berritzaiek dinenak, eta nik uste behar asko dela euskal musikan hori nobidadeak izati. Holan jendia ibe etzen jako. Eta hori ikusi aldea, gaur egune gure inguruan egiten dien ekitaldietan, nahi bez Durango kultura garrak gara, eta 40 minutu aneiten da, eta gero oin abenduen azke jaialde berrizea. Dala atortzu. Hori atortzu jaz da, eta azke jaialde da, lehenengo edizinue,
Eta... Bai, zuk esan bezala, azkenengo astetan urten dira 40 minutu rockeko kartelera, eta baita ere azke jaialdian, eta bueno, urten da promozio bat bien sarreran erosi nahi badezute, guk horre gongo gara, ordu nahi badezute. Eta hori, nik uste oso garrantzitsua dela honako lekutan hainbat musika ezberdina sartzea, azkenien badaurea ohiko musika izango litzatekeela, ez da, basadesunak EH Sukarra daulakoak, baina gero bai sartzen da adibidez Merina Gris, Maruxak, eta adibidez ez ait Malakia, ez da holan apur bat musika ezberdinago bat, eta holan jendea bai geisha beltzen jako eta ez da betiko soinuetan zentratzen, eta nik uste oso garrantzitsua dela eta honek asko aberazteula euskal musika. Adibidez, ikuste dugu Brigadaloko, Zeamaiz, Merina Gris, Kiliki, Nafarroa, azkenien 40 minutuko kartelean ikusten da, nola, barietate hori egon, eta oin, ingo duguz, gomendio. Bai, zuentzako, gomendatze izkizu egun abesti edo talde batzuk, gehiago taldetan zentratuko gara, azkenien, zentratuko gara igual apur bat, ohiko soinuetatik apur bat aratago juten dian taldeak, ez da? Bai, hori da, azkenien gaztein artean entzuten dien taldiek, eta, guk entzute ditugunak. Bai, azteko entzuten gabiz token abestia, eta, gomendatze gutok, azkenien uste dut dela, gisa rock talde bat dela, baina uste roka apur bat ezberdin itzeutela, apur bat, ez dait, lasai haua da, nahi asko gustatzen jat, eta nik uste eta oso abesti politxak ditula, eta honek bai kolaboratzute asko beste batzukin. J. Martina, adibidez, Jofe, adibidez J. Martina, ez dauz, kontzertu asko. Momentu nuztet ez daketela kontzertu askorik, baina oso musika hona itxedute. Bai, eta entzuten da txosnetan, eta asko, bai. Eta gero bai dekogu talde bat, dala nahiko garrantzitsua Euskal Herri Mafia. Bai, naiz eta oin estaren aktibo. Nik uste Euskal Herri mailan, eta nahiko zabaldu dian talde bat da. Bai. Kriston arrakasta dakate, naiz eta ja ez egon batera, baina azkenengo albunatara zabien olan agurrezateko, eta bai, eta era parte, banaka ari dien itxen musikakarreak eta nik uste oso ondo doia, zer osan iazko gozaten jatez Kiliki eta Flako Fonkia adibidez. Bai. Aztik, nik uste horreko oso ondo eta... Gero ekogu adibidez, Nakar, Alamu, Mirua... Mirua niri oso asko gozaten jatze, egin dut oin album berri bat, eta nazua bez, igual, soinu euskal klasikuek, igual. Bai, tradizionalak da, baina era oso moderno batien eta niri asko. Bai, nik uste ekarri da berriro hori euskal musika oikua, kultura hori berriztatzeko. Eta ero bai deko golan beste bat Thatchers, diala nahiko lasaiak. Bai, niri asko gustatzen jat Thatchers, dauzkate hainbat abesti, eta azkenik, aipatu nahi dugu Ziberutz Malakiazta Jofe dauzela bat-batean jaialdi izan, Jimmy Jassen eskutik, Gasteizen, gu han egongo gara. Da kriston kartelera. Han egongo gara. Da apur bat bariopintu ez, baina niri me encanta, badare Espainiar estatu mailako beste hainbat abeslari. Metallica. Bai, metrika. Eta Hardfighter dala, baina, gero badaka hube bai Brigadeloko eta olakoak, orduan ikustet oso... La Chama. Ostagit. Dakate nasketa asko, ze, adibidez, de repente, agertzen da, pues, Nafarra Mausamabi, Jofe, Talamétrica, ala, y punto. Punch. Así que, olako musika guztoko baduzute, edo musika berria ezagutu nahi baduzute, han ikusiko gara. Aukera, hori bai, ez da diru asko, baina agertuko ga. Bai. Ta hori, orduan, Jimmy Jassen arira, proposatuko izut jolas bat, galdera batzuk, izango jala, aberzuk juergan ze kanta preferidezun, eta ningo duguna da, nik kantak joango naiz eskaintzen zuri, eta zuk esango didazu, zein preferiduzun, eta zergatik edo zer. Perfecto. Eta gero etxien bebai gure bat zutu egin jolas hau, eta jarri komentarizuetan, edo nahi osune, zuen artien berbain, así que, hori. Esango zua lehengo abestitxa izango da Biesku Bilaban Jofena eta Etu Thatchersena. Hombre, gure kuadrillan Biesku Bilaban badakite ze kriston pelmada mondogu, así que duda barik Biesku Bilaban. Bai, que kristona motibatzen ga kuadrillan. Eixa da kuadrillan ezazuna ez da bentzuten, baina nik uste abestia, por lo que sea, jakingo da bela. Urrengo bi aukerak izango die Amore Remix, edo Amore Remixa J. Martina eta Malakiaztena, edo Animal Crossing Chill Mafian azkenengo bildumako... Neri Chill Mafiak albunen artien lehengue gehiago gustatzen jat, baino Animal Crossing temazo.
Ja. Niretzako, Bai, no? Bai, nik ez dut horrekin, bai, ados no. Bueno, urrengo edi apur bat remixak, eta nik esango nuke, a ver, horrelako remixe Karapaixona, o ¿quién tiene razón? Karapaixona. Es que ¿quién tiene razón? Kaserio txarraspikua. Bai, da, ni meme favoritua. Bai, eske bai. Ta Karapaixone dau kaparrako da. Bai. Bueno, sin más. Nik, ¿quién tiene razón? Bai, nik uste bai, kriston kanta eta kainet, tekno modu. Bai, eta niri tekno me encanta, orduan. Bai. Bueno, eta hoin, justo entzuten gazen kanta, gomendatuko dizut, Euskal Amiak Eusko Printzes eta Irenena, edo Paracetamol Silibito Rekordzena. Niri Eusko Printzes asko gustatzen zait. Orduen, nik Eusko Printzes esango nun, Euskal Amiak, bai. Naiz eta Silibito, gure kuadrin bai arrakastazko da, eta... Bai, kriston fana da ere gure kuadrian. Eta nik uste oso ondo da, gure dadekoak die, no? Más o menos. Bueno, nahi, más o menos. Horren inguruen ebilko da, Eta, bueno, hori... Bai, lenguren ikusi jotzaun kontzertu baten da, super ondo egoazen. Bai. Así que, bueno, urrengo aukeriken jarraituko dut, bueno, fusiaren hotza, La Chamata Flaco Fonkina, kriston arrakasta izalua TikToken, eta urrengo kanta, zure zain, Aramuno. Bai, eski gauziak, karo, TikToken egiten die trend batzuk eta dantza batzuk, eta orduen, juergan abesten jarraitzen da, bueno, jartzen da benien abesti zau, danok dantzateu, eta oso momentu barregarrizea. Nik uste TikToken eukitzia trendak kristona laguntzeu kuadrian abestiak zabaltzea, porque kuadrian oso, bueno, asko ez da entzuten. Reggaetoia gure kuadrian dauko indar nahiko, orduan, bueno, lokea. Baina bai, nik egisa Aramu ez detela ezagutzen. Ni, bai, baina eske, oindala gutxi zautu, eta asko gustatzen jate. Eta zure zain oso polita abestia da. Mantzunget. Bueno, urrengo bi abestixak izango lirateke Alboka, Etxepena, honek kriston polemika itzaula asko esatute ez dala euskal musika, baina bueno, bakoitzak bere iritzia duko, así que bueno, jarri dugu hemen, eta mendietan ez, Harrikada. Bueno, miren, gure taldekide Maitia da Harrikadan bateria, orden guk mendietan ez abestixa aukeratu dugu. Bai. Entzun, bakarri dakate abesti bat, baina dago Spotifyen. Bueno, Spotifyen on momentu igual ez, baina beste lekutan ez da badaraketen, baina bueno, entzun leik ez zutela, hasi que entzun. Hori da. Eta azkenik, dekogu, Fandango Nasti, Dupla eta Raimundo Canasteron abestixa, eta Arribitxi Albina Estardaztena. Bueno, Albina Estardaz. Queen. Ez que gauziak euskal musikan bebai, kolektibon inguruko, dekogu eusko printzes eta euskal musika berezea. Ja, bueno, ez Albina Estardaz. Baina Albina Estardaz bat da. Hori bai. Bat da. Ta gainetxi drag dauko podcast, super ondo. Perfect. Bueno, atalonikin bukatu dut, urrengo atalakin jarraituko dugu, urrengo atala da azkenaldian ateaien argazkixak. Argazkixak, abestixak, barkatu. Abestixak. Musika, orduen, delenko deko jope. Atera una bestia inerkutekin, R.A. Jofen linean jarraitzen duz, azkenin jofeak estilo oso marka bat, baina azkeniri... Neriko goratzen uste, apur bat, vampira onda bestixai, orduan uste, nahiko... Oin esaten zure igual, bai. Bai, nik uste... Ez da igual la eliten eragina izango, baina ez da hitz. Nahiko antzekoak irutzen jatez, baina da asko gustatu jate. Gero, holan abesti bat, kontrakoa ez jatana asko gustatu izan da, Zetaken Korrikan abestixa, osea, mojoi bat da. Ez que, ez da, sentitzet, ez da Korrikan esentxixa hartzen, osea, bakarrik, hori da beste abesti bat, Zetak egin dauen beste abesti bat. Bai, nik uste Zetaken abesti simple bat dela eta Korrikan hitza sartutela eta listo. Hori da, oza, ez. Bai. Aldatu behar txipa beste gauzat eta bere albuna beste abesti bat. Da, Korrikarako egin behar abesti bat, pues, ez dakit soinuak aldao, baina eske... Eta holan, gero, beste abesti polemiko bat urten dala gutxi, Tesla bat zutan Merina Gris eta Gorka Urbizuna. A ber, jendie izildu bia. Bale, ez dau inor haien iritzia eskatu. Gorka Urbizuk gora autotunea. Jarraitu autotunea gain abesten. Ni autotunea kristona gustatzen jate. Neri bai. Orduan, ez daitu lertzen zebatik hain beste bronka autotunea ningun, baina, bueno, sin más. Gainera, eske, niri asko gustatzen jat abeslariak eta eiten da benien gauza berrizak probau. Adiaz, Gorka Urbizuk autotunea, pues, ez da asko pigetan, baina niri gustatzen jat hori probatzi. Nei kanta kristona gustatu jat. Neri bai, Tetima Merina Gris? Mesua eta dana. Bai.
Eta azkenik zure behiendiz dira Aimar Zeta, gure potxolo. Gure adaiku ez dela, guk ikusi ginen Durango gazokan. Ateula ontsi album barrixa. Flop kulturan egon zan kombinatu moduen. Eta aldozu ikusi, adal hori, super ondo hau. Abertzen gara gu, atxian, orduan, biratzen mozu. Eta hori, eta bueno, oin jarraituko gu pop kultura, pop kulturako abestizetan zentratuko ga, Irati eta Unasekin, orduen aurrera, musu bat. Kaixo. Eta Irati gara, eta nazioarteko poparen inguruan itzengo dizuegu. Abendua heldu da eta horrekin urteko musika kontsumaren laburpen famatuak. Rapida atera da. Gure pelistak ez dute bakarrik gustuak erakusten baizik eta uneak eta sentimenduak ere bai. Zeinek ez du aurkitu sare sozialei esker musika altzor bat aurten, TikTok eta bestelako plataformek asko markatu dute zein musika nagusitzen den. Una zure kasuan aurkitu duzu musika berria sare sozialetan edo holan? Bai, noski. Sare sozialek musika berria eskubritzeko eta musika horrekin konektatzeko gaitasun handia daukatela iruditzen zaitez. Gezurra badirudi ere TikToken aberti batek 15 segundu entutarekin Spotify edo igual beste aplikazio batzuetan bilatzeko kemena sortzen digu, ez? Nik adibidez sare sozialen bitartez, hainbat artista ezagutu ditut, horien artean Marina Arretxe eta Aitana. Gainera, sare sozialek ez dute bakarrik artista famatuen ahotsa zabaltzen, sare sozialek talentu berriak aurkezten dituzte ere, orain artean ezagunak ez ziren artistak, eta poliki aikurgarriagoak bilakatuz. Era berean, moda eta musika joerek etengabeko sorkuntza eta aldaketa prozesu batean daude, eta horrek nahita ez panorama guztia aldatzen du. Joeretan markatzen duten artistak aipatzen baditugu, egia esanez asko aipatu alditugu, baina azke asten hontan Rosalea izan da eztabaida piztu duena, bera elkarrizketa batian esan du ez dela feministan zailkatzen, feminista hitzan zailkatzen eta ismoetan ez dara sartzen, eta uste dugu pertsonalki olako artistei hain handiak eta hain garrantzitsuak ikusi genuen. Bere turreko hilaran 1.000 pertsona baino gehiago zeudela. Orduan, olako gauzak esatia, uste dugu, arriskutsua dela, ze azkenin, gu pertsonalki uste dugu, feminismoa beharrezkoa dela. Orduan, berdintasun bezalako gauzak bestea uste dugu garrantzitsua dela, ez? Bai, hori da, azken finean nire ustez hainbestelako burgoragailua izaten duen pertsona batek, esaten dituen gauzak publikoki bereziki ez, zehazki neurtu behar ditu ez. Azken finean Rosalia bezalako pertsona batek ez, zan bezala hainbeste burgoragailua izan da, zuzenkien jarraitzaileen iritzietan baldintzatu ezak ez, eta nire ustez feminismoa egunero bultzatu beharreko eta ekintzattikietan bultzatu beharreko zera da, eta ezinbestekoa gizartearen funtzionamenduareko ezinbestekoa mugimendu bat da, ez? Artistek ahotsara biltzea hain garrantzitua denaen adibide on bat dira Beyoncé eta Georgia Smith. Biak ez dute bakarrik musika egiten, baizik eta haien abestietan gizarte gaiak aldarrikatzen dituzte. Adibidez, Beyoncék Freedom abestian arrasakeriaren eta zapalkuntzaren aurkako borroka du hizpide. Era berean, ahalduntze eta resistentziaren mezu argiak transmititzen ditu. Georgia Smithek Blue Lights albumean poliziaren indarkeria eta rasismoa salatzen ditu, baita homofobiare. Biak beren ahotsara biltzen dituzte arazo horiek maigaineratzeko, eta hori gehiago inbarko luketela uste dugu. Zuk Irati, zure kasuan, artista hauek gehiago ezagutzen dituzu. Zer iruditzen zaizu posizionamendu honek? Esan duzun bezala, nik artista hauek gertuago dauzkat, nik egunerokoan bai entzuten ditut, eta bai artistak azken finean entzuten ditugu bere soinua gustoko dokulako eta gauza horiek ez, baina ere kontuatzen bazara, zuken musika entzutian mezu bat barneatzen ari zara. Orduan, olako mezuak artista hain potentiak bere abestitan ipintzea usteet oso garrantzitsua dela, ze sozialki behar dugu pixka bat indar gehiago gauzak aldarrikatzeko, eta artista hain potentiagoek olako abestiak benetan laguntzen duela sozialki. Eta azkenian musika kontzientzia sortzeko eta debatak irekitzeko botere handia du. Ez da aisialdirako bakarrik, baizik eta gizarte aldaketarako tresna ere izan daiteke, eta hori azkenin lotu aldugu matxismoakin ez. Orokorrian matxismo asko dago, hori gauza bat da, baina musikan zentratzen pixka bat gehiago,
musika industrian kriston matxismoa dago ez. Ikusaldezak egun nola emakumei asko zaiago eskatzen zaiago izonei baino. Dakagu adibide oso erraz bat, oso aktual bat, Rosalia dela, edo, bueno, Beyoncé berdin zaigu, kriston ikuskizunak eskaintzen dituala. Koreografiak edo produkzio bat. Bai, hori da. Dakate milaka pertsona beratzean, baina guk ez dugu kritikatzen ez egitea hori, ez? Kritikatzen dugu berdintasun hori ez eukitzia, ez azkenin, mutil batek igotzen da, estenatoki batera, ikusi genuen orain dela gutxi, abeslari batek, mutil batek, heldu zela ordu bat beranduago bere kontzertura, eta bai, kritika onda, baina emakume bat izan bazen, hori ja emakume horrek ez zen musikan lan egingo, eta hori Holanda. Bai, horregatik nire ustez poliki-poliki aldaketa txikiak egin behar dira, ez? Azken finean gizon eta emakumeen arteko berdintasun bat eskuratu arte. Bai, azkenin ikusaldezakegu emakumeek presio estetiko bat dakatela, adibidez emakume batek igotzen bada estenatoki batera makillaje barik, arropa barik, hori guztia barik, arropa barik ez, esan nahi dut, gehiegi prestatu barik. Bai, hori da, igual, sartzen zara sare sozialetan eta kriston kritikak, eta gero gizon batek kentzen da kamiseta eta da hor erregia. Bai, hori da, gero baita, haien talentua justifikatzeko beharretan ikusten dira, ez? Eta askotan, haien gorputza, produktu bat biakatzen da, ez? Eta haien gorputza, produktu biakatzerakoan, izugarrizko kritikak edo mespreztsua jasotzen dute baita. Bai, hori da. Ere ikusaldezakegu emakumeek frogatu behar dutela, balio dutela. Haien balioa. Bai, hori da. Eta uste du ez dela guztiz justua, ez? Azkenian mespreztsua da eta kritika handiak dakate emakumeek egunero eta egiten gizonek berdina. Bai, hori da, azken finean gizonek baino eskakizun eta exigentzia handiagoak dituzte, eta hoiek gutxien poliki-poliki aldatzeko, zinberteko da aldaketak egitea, eta nire ustez aldaketa txikiak gure mundu aldatzeko erabat baitira, ez? Bai, eta guk pertsonalki nahi genuen artista emergentei buruz hitz egitea, niretako importantzia asko daukate artista emergentiak, baina gure kasuan aldaketa txiki hortarako zatitxo bat dagatzeko erabaki dugu artista emergentiak emakumeak izatea eta gure kasuan Violeta, Bera GRV, Lucillon, Kiara Oliver, Mafalda Cardenal eta Joaquina daude estilo desberdinekin, baina indartzu guztiek. Bai, hori da, gaur ordea Operación Triunfo 2023ko bi artistatan zentratuko gara, eta haren egun ote 2025 amaitu zela aitzakia hartuz, Violeta eta Kiara Oliverri buruz hitz egingo dugu. Nire kasuan Violetari buruz hitz egingo dizuet, niri pertsonalki asko gustatzen zait artista hau. Bera, uste ezin dugula zailkatu popean zoik, baizik eta bere musika entzutian bere izen propioa entzuten dugu, ez? Bere lehen diska opera batian oinarrituta dago, maitasun historio bat kontatzen du, eta uste oso garrantzitsua dela nola erabaki duen bera musika bere ibilbidean lain, ez? Bai, bere musika doia zuzenduta beti emakumeik eta gizonei, eta uste dut hori dela gehitzia indarra LGTBIQ+eko gaiari, azkenin hori oraindik pizka bat betauta dago, eta uste oso garrantzitsua dela olako letrak egitea, eta gero ere bere ikuskezunetan ikusten dugu kriston lana dago liatzean, eta oso potentiak direla bere lanak, eta olako artistak gutxi daude, eta uste guztan du behar dugula. Bai, hori da, bestalde, Kiara Oliverrek pop rockera jotzen du, bere letrak bereziki gazteentzat zuzenduta daude, eta bere esperientzia pertsonaletatik egiten du bera bestietan, ez? Bere kantak nagusiki emakumei zuzenduta daude, eta publikoarekin konektatzeko erraztasun handia dauka. Bi artistak oso desberdinak dira ikusaldezakegu, eta belaunaldi berriak erakartzen duen musika egiazkoa eta indartzoa ordezkatzen dute. Arte honetako musika berri dagokienez, hainbat abesti interesgarri kaleratu dira. Apago la luz, Luek Erren. No se me da ben odiarte, Leire Martínez eta Edurneren artean. Tiempo pasa, Judelin eta De La Fuente artean.
36 días Tineren eskutik. La Últim Pato y el primer Miki Nuñezen eskutik eta azkenik Puzzle, Kiara Oliverrekin. Aurreko atalaren ondoren, alde batetik albiste batzuk azkar laburtu nahi ditugu. Arte honetan lehenik eta behin, Robe kantari handiaga dugu, gure musikan galdera handia suposatuz. Bestalde, hainbat herrialde Eurovision entzi dutela jakinarazi dute. Israelek lehiatzen jarraitzen duelako, gai honek eztabaida handia piztu du. Amaitzeko, Ariana Grande musika uzten du. Wicked musikala egin ondoren erabaki du musika ustea urte batzuk. Wicked arte visual bat da, ezta? Horri buruz hitz egiteko, Arkaitz eta Mirenekin pasatuko dizuegu. Nik hasiko naiz galdetzen, zein magikoak izan aldiren gaurak, ezta? Eta gaia hortatik joango da. Gaur, magia zitze egingo dugu. Talentuz eta Broadwayen berriak ditugu, beraz, adi egon, datorrena harritzeko modukoa delako. Hasiko gara, Hispaniar hizkuntzako magorik ezagunetako batekin, Antonio Díaz, pop magoa, izenez ere ezaguna ez, eta abesti honekin Lonely Boy, The Black Keys atxekaldean, saltuko dizuet nola duela gutxi mundu bira berria anuntziatu zuen, eta, konkretuki orain dela 2 egun. Magia planeta osoko estenatokietara eramateko asmoarekin, estadioetarako magia show bat prestatu du, eta hau inoiz gertatu da historioan. Antonio Díaz ilusio ikaragarriak eta toke oso pertsonala emanez nabarmendu da. Eta bere showek ez dut entretenitzen bakarrik. Inoiz zuzenen ikusitako jolas magikoak ikusi aldira eta hauek harritzen dute. Bira honetarako pop magoak ikuskizun guztiz berriz prestatu du. Ilusio berriekin eta esperientzia ahaztezina lortzeko helburuarekin, hau guztia lortzeko teknologia berrien erabilerarekin jolastuko du. Espainiatik hasi, Bernabéu estadioan eta Latinoamerika, Europa eta Estatu Batueraraino eramango du magia show hau, bukatzeko Camp Nou estadioan. Eta hemen, datu bitxi bat usten dizuet. Antoniok, David Copperfield magian oinarritua hasi zen bere karrera, eta gaur egun mundu mailako referentea da. Imaginatu lehen lerroan egotea, logikari nola desafioa egiten dion ikusten eta ezinezkoa zer den zalantzan jartzea. Eta horrekin, beste gai batera jungo gea. Festival Mundial de la Magia, magiaren munduko jaialdi planetako ilusionistarik onenak biltzen biltzen zituen, orain dela gutxi, Valentzian. Eta ez dira gaitasunak bakarrik, talentuaren benetako trukia baizik. Era guztietako magoak, teknikak, sustekoak eta sormena partekatzen dituztenak. Hurbileko magia egon zen, jendea usten zuena zabalearekin, baita ilusio handiak ere estenatokian. Pelikula batetik, ateratakoak, diren efektu batzuekin, ez? Unerik ikusgarrinetako bat, hainbat magoren emanaldia izan zen. Magia tradizionala eta teknologia nahastatuz. Arte honen oberena nola evoluzionatzen jarraitzen duen ikustea da. Urtero dago zerbait berria eta ez dio sola adinak. Hori da magiaren ahalmen handiena, emozioak sortzea edozein adineko pertsonei. Eta estenatoki handiez eta talentua sari bagara, magiatik antzerkiaren mundura mugitu behar gara, konkretuki Broadwayera. Eta orain bai, aldatuko dugu estenatokiz. Broadwayek antzerki musikaren bihotza izaten jarraitzen du orain dela 50 urte gutxienez. Eta aurten, klasiko ez eta estreinaldiez gain, Broadway European Awards ditugu. Sari hauek Europako antzerki musikalaren onenak ospatzen dute. Emanaldi bikainetatik hasi eta narratiba eta efektu bizualak kombinatzen dituzten ekoizpen berriak. Harrigarria da nola Broadwayeko magia beste kontinente batzuetara nola leku aldatzen den ikustea, egokitu eta publiko berriak konkistatuz. Aurtengo izendatuen artean estena bakoitzen sormena, teknologia eta emozioa nahaztatzen dituzten musikalak nabarmentzen dira. Antzerkiaren zahalentzak sari hauek musika bitxi berriak aurkitzeko modu ezin hobea dira. Eta, agian, laster zuen hirietara iritsiko direnak. Eta, adibidez, Antonio Díaz, oso ezaguna egin zen eta Guinness World Record bat lortu zuen, orain dela 2 urte gutxi gora bera, eta honek, gehien diru irabazi zuena Broadwayeko aste batean,
izan zen 3 milioi baino gehiago, 3 milioi dolar. Eta horrekin ere bai, beste Guinness World Record bat lortu zuen. 3 urteetan, 5 milioi ikusle eduki ditu bere magia showan, nada es imposible. Eta, bueno, honekin beste datu divertigarri bat botako dut. Broadwayen inspiratutako Europar emanaldi horietako askok mundu osora bidaiatzen dute, adibidez, Mago Popena. Eta azkenean, musika antzerkiak mugak ulertzen ez dituela erakutsiz, baina magia hori ez da eszenatokia bakarrik geratzen, ez? Argiak itzali eta oihala jaisten denean, ikuskizunak asko pantalla handian jarratzen baitu. Hau da, pantalla digitaletara. Edozein plataformetara, nola Netflix, HBO, Disney Plus, edozein batera. Eta hortaz, nik hitz egin aldizuet. Baina, hobeto izango da Mirenek azaltzea. Bai, hori da, Arkaitz, ni Miren naiz, eta gaur egun zinemai eskainiko diogu tarte berezi bat, zer den, zergatik den garrantzitsua eta batez ere 2025ko azken hilabetetan estreinatu diren euskal film batzuk ezagutuko ditugu, Laul film, esate baterako, eta euskal sinema aipatzen dugunean askotan pentsatzen dugu euskaraz egindako filmetan bakarrik, baina kontzeptua zabalagoa da, euskal sortzaileek egindako sinema, hemen sortua edo gure realitatearekin lotura zuzena duena izan alda, eta sinema honek eguneroko istorioak kontatzen ditu, adibidez familia harremanak, herriak, hiriak, barne gatazkak, oroimen historikoa, eta askotan istorio txikiak dira, baina oso gertukoak izaten dira, eta horregatik erraz konektatzen dugu haiekin. Euskerak presentzia handiago du euskal zineman, eta hori ezinbestekoa da. Ikusentzunezkoak gaur egun erreferente nagusietako bat dira, batez ere gaztentzat, eta zinemak aukera ematen digu euskara testuinguru errealta naturaletan entzuteko. Eta horrez gain, badaude proiektuak ala nola zinema euskaraz, filmak euskarara bikoizten edo azpidazten dituztenak, ikusle gehiago erakartzeko, eta horrela euskal zinema ez da soilik sortzen, zabaltzen ere bai. Baina, ezin dugu euskal zinema aipatu iraiaren 19tik 27 ospatzen den Donostiako zinemaldia hitz egin gabe. Jaialdi honek euskal filmak nazioarteko mapan kokatzen ditu, eta 2025an ere euskal ekoizpenek presentzia handia izan dute, eta horrek erakusten du sektorea indartu eta sortzaile dagoela. Eta aipatzeko hauek izan dira azken hilabetetan gehien nabarmendu diren euskal filmak, 4 aipatuko ditugu, Lehenik Maspalomas, Jose Mari Goenaga eta Aitor Arregik zuzenduta, eta honek kontatzen du 76 urteko gizon baten itzulera, Kanarietatik Euskal Herrira bueltatzen denean, eta film hau lasaia edo unkigarria dela esan aldugu. Gero Jone batzuetan filma ere aipatuko dugu, Sara Fantobaren lehen lan luzea dela. Hau Bilboko aste nagusitan kokatzen da eta nerabe baten bizitza kontatzen du, maitasuna, beldurrak eta familiako egoera zaila. Eta film hau gazten begiradatik egindako filma da. Oso erakargarria egia esan, eta gero Los Domingos filma aipatzen dugu, Alaudar Ruiz eta Azuaren lana. Neska gazte batek moja izatea pentsatzen duenean sortzen diren zalantzak eta barne gatazkak erakusten ditu, eta honek urrezko maskorra irabazi zuen Donostiako zinemaldian 2025an esate baterako. Eta azkenik Gaua filma aipatzen dugu, Paul Urkijoren beldurrezko filma, euskal mitologian eta 17. mendeko giru ilunean oinarrituta dago, eta tradizioa eta beldur modernoa uztartzen ditu. Ikusten denez, euskal zinema biziri dago eta 2025an oso proposamen interesgarriak eskainiko dizkigu. Dramak, gaztentzako istorioak, beldurrezko filmak eta hausnarketa sakonak. Bale. Hori da, orduen, guk hemendik animatzea dugu jendearia zinemara jutera, uste dugu... Azkenengo urteetan egonda gizartean sekulako arazo bat ziniekin, azken finean jendea ez da juten, egitxa da ekonomikoki igual sekulako gastu bat izan leikela, baina ez dakit, hilabetian behino... Azkenien priorizau. Dirue ez dau beti, baina
juti zinemara uste dugu garrantzitsua dela, eta bebai eskaitzen die jubilauentzako, Bai, ama juten laguntzak. da martitzenetan, eta dau 2 eurotan zinema, así que ez dago eskutzarik, eta nik uste dut kastentzat bai Bai, ikaslentzat uste badarela, segun ze Seguro, zinematan badare, uste Bai. ez da izema pelikula ikusten baituzu hilabetian o deskontuak dituzula. Bai, horretuen, bueno, Nik uste... ez da eskusarik, eta ni batzegu jendiari jutera, eta gero bai, hemen dut debate bat, ze, karo, jone batzuetan aipatu oso miren, eta hau, ez da bakarrik batuera egiten. Ja, hitz egite berdera, ez da hola. Hor, kriston debate egon da, ze, bueno, nik euskalkisak kriston gustatzen jataz, eta niri gustatuko litzateke, igual zinemantan ikusteot, garrantzitsu da, ez, telebistan eta batuera zeitiz, azkenien da... Bai, ulergarri da non artia, baina nik uste euskalki batek dakan, ez da esentzia hori ez da hola, orduan, nik uste egisa badaude euskalki batzuk oso itxiak diala eta, baina nik uste, ez da lehento hitz egiten da, hobeto izango dela, azkenen euskara batuak geratzea superrobotiko. Bai, eta gero pelikula asko errealidadera transmititzen dabe edo plasmatzen dabe, eta hori plasmatzeko hizkuntza oso erramenta garrantzitsu da, eta horregaitik nik uste dut, gukure egunerokoen nik behintzat gaztelera erabiltzen dut edo hitzolteak esateo ditut. Orduen hori telebistan edo, igual ez telebistan informatiboek, baina informala diene filmetan edo plasmatziek garrantzitsu da. Horregaitik nik usteot, nik behintzat, jone batzuetan dauen moduan egin da niri asko gustatu jat. Bai, nik uste euskal kultura sustatzeko da nahiko garrantzitsua. Eta nik uste, hau beste alde batetik doia, baina aipatzeko igual herrixetan igual gehiago sustatzia sinema hori, ez bakarrik sinema aretotan, igual herri txikixetan edo hori ikustaraztia, ez? Azkenean, lehen igual gehiago itzen zen, baina hori. Bueno, sinemarekin arituta, askotan, komoditatearen edo lasaitasunaren gatik, nahiago dugu, Netflixitik ikustea edo plataforma hauetatik ikustea, HBO, Amazon Prime, azkenean, hau ondo etorri alda, baina arazo larria ekartzen du berarekin, azkenean, sinemak emozioak transmititzen dituenak oso gogorrak dira, eta zuk etxean, ikusi alduzu pelikula, eta esan, segondo, ez dakiz ere, baina gero, zineman, guztiok horrela, igual barre egiten denok batera, edo igual pizkat beldurtu, eta ez dakiz ere, azkenean emozio horiek, pelikula, beti zineman ikusten baduzu, eta gero etxean ikusten baduzu, beste emozio ezberdinak eukiko ditu, eta nire ustez, zineman, hauek, hobe dira ikustea. Bai, azkenean plan bat da. Zujuti lagunekin hori da, eta gero komentatzeo zuet trago batzuk hartu komenta, nik uste hori, dakala bere magia edo. Eta, zuk ezaguzuna, ez diozu konparau zure etxian, zure sofan, telebista txiki horretan ikustea pelikula bat, edo benetan sinema sala baten, kriston pantalla baten, butaka baten da. Esentzia da, nik uste galdu itzen dula pelikulak. Bai, hori da. Orduen, azkenien hori, nik euskalkietan eta hortan zentratuta, liburuetan ikusten da, ez? Ari direla euskalkiekin edo gaztelania hitzolteak sartzen. Gero ez da gehiago, ez? Gero ez da gehiago, gero ez da importantzia gehiago emoten jau horri, eta azkenean nik uste baitxa garrantzitsua dala, ez danak euskera batuan itxen debela berba edo, azkenean bakoitza bere euskalkisa dukala, eta hori erakutsi bidala edo naturaltasuna emoten dutzala edo. Nik adibidez, Eibarrekoa naiz, eta, Eibarren batzuk euskaraz egin dute, baina gehienok nola kultura asko daude nastatuta, azkenean euskaraz egitean nire egunerokoan zaila egiten zait, eta nire ni euskara batuaz egiten. Orduan, euskalkien asuntuna batzutan, pizkat zaila egin alzait ulertzea edo, eta, azkenean pizkat igual erderara juten naiz ulerteko edo, gertatu aldiren gauzak, ez, azkenean batu hori baina gisa, ezuk esatezuna, nik ulertzete egoera hori dara nahiko latza, baina ez da, batzutan euskara batu egiten da pelikuli da errealismo hori galtzia. Nola pertsonalitate, esango. Bai, pertsona bakoitzan pertsonalitate, dana geratzea lako oso duel, eta gisa umeen pelikulak eta ez diala dobletan euskerara. Ez da, dara super gutxita, galtzia super robotiko. Bai. Batu eraz pelikula bat ez dakit.
Zait, nik uste esentzia galtzeula. Edo guazen moduko telesail batek nik jarriko emongo notzan importantzia ez dakit euskal kisei edo, porque igual ikusten da ez dakit muy sobreaktuau edo. Bai, bueno, orain gogoratu naiz, adibidez, Discovery Maxeko programetan, hau da, empeños eta movida hauek, igual ingelesez hitz egiten dute atxekaldean eta gero gainetik entzuten da erderaz, eta erdera hori ematen du Google Traductortik, atera dutela, eta hor, pezkar robotiko entzuten dela, orduan. Eta gainera, bueno, ere bai, esan duzu, doblajen asuntona, nik adibidez, egon nintzen begiratzen doblajen mundua pezkatu sartzeko, eta, bueno, bartek kurso batzuk eta egiteko, eta, joder, euskara munduan, ia ez daude. Ja, zinilegunean ikusi nuen, umien ez zauela eta egitza da, ez da. Eta bukatzeko, zertu ez dutuen, bueno, guk komendatzi pelikula edo adibidez, primera plataforman jarri dabe telesai guztikoena euskera, baina da batueraz. Eta da terrible. Baina, bueno, komentatzen dut jende ikusti autodefentsa, superpolitxea. Orduen, mesedez ikusi, super ondo dao. Eta gaur egungo egoera gazteen artean plasmatzen da apur bat. Así que, bueno, komentatzen dut hori ikustera, gero nik nire listan dakat gaua, eta hori, mesedez ikusi, eta, nik ez dut ikusi, baina gisa komentatu doztazula, eta, ikustiko gatela, uste tratatzitula gainaiko estuak, baina hori, euskera batuan egotia dola dute, ekartzeu esentzia hori galtzia. Bai, gero Chill Mafia atara den pelikula. Hori kristonena da, hori kristona. Nik uste hori ikusi bidala, Chill Mafian azkenengo kontzertuan ez da izin dabe, no? Da azkenengo kontzertuan, baina agertzia derrepente agertzen da pein jartolan jainko bat emoduan, orduan da maravilloso, Orduan, nik uste horrek biso gomendatzen ditxula primeran plataforman da zela. Bai, primeran plataforma gomendatzen du. Barrita mai prentzesak ez da, primeranen. Bueno, baina gomendatzen du. Gomendatzen dugu, bai, hori bai. Eta, bueno, pues... Hori. Euskaraz normalian ez dezakatu ditura asko kontsumitzeko, baina igual zerbait, esan duzuen zerbait, igual begi bat botako dira. Bai, ondo da. Primeran plataformai, bai. Bai, eta hori, guk hemendik korto edo pelikula berrizak ingo guz, espero. Euskalkiak sustatuz. Euskeraz eta euskalkixekin, euskalkixak erabiliz, eta hori naturaltasuna ez. Bai, hori da. Eta hoin, bueno, sartzen gara ja... Urrengo atalia, eske ze atal izango da, hau, Urrengo atala. Azkenean, zinemak entretenidu itxen dozku, eta urrengo atala... entretenimendua. Bueno. Ez hartu serio, Importantia, mesedez. Hau izango da... Nik ikusiko, bai. Así que mesedez, esaitxe jun direktotikan, eta azbazozio direktoen sartu, zebengo atala da. Asko kurrau dabe, eta guk entzungo dugu. Así que animo maitiz, musuz, eta urrengor arte. Sentipen polit
on, entzule maiteok, goizeko 11:20 dira, eta egunero bezala zuek entretenitzera gatoz, ez hartu serio programan. Hemen gaituzue, berriz ere, uinen bestaldean, zuei konpainia onena egiteko prest. Datozen minutuetan gozatzea nahi dugu. Entretenimenduan murgilduko gara 50 minutuz, uda abiapuntu gisa erabiliz. Gainera oso gonbidatu berezi bat izango dugu gaurkoan gurekin, ez dugu spoiler handirik egingo, baina etorkizunari begira ibiliko da gonbidatu hau. Bai, Aimar, tarot saioa gonbidatu bereziarekin aurrerago izango da. Orain abenduan gaude eta gabonak ate joka dabiltza. Baina guk izugarrizko uda gogoa dugu. Hori da, Paul, gazte askorentzat uda. Urtaro garrantzitsuena da, entzuzen ere, oporrak, ondartza edo, kubatak badirelako udako protagonista nagusiak. Gazteek gazteentzat egindako programa da hau. Baina dagoeneko heldua bazara eta gazte sentitzen bazara hemen gera zaitezke gurekin. Gu, Carla, Maider, Naia, Aimar eta Paul gara. Ongi etorri gure programara. Baina, este no va. Entonces, ese tiene que ser. Ezea bezala, eskuen artetik, ies egiten duzu. Da momentu baten, galduta bakarrik, gustuta uzten nauzu. Behartutanetan, ezin naiz babestu, zure besoetan. Bueno, esan bezala, uda izango da gure abiapuntua, eta nire ustez, uda, ezinezkoa izango litzateke izoskiak gabe, zer izango litzateke uda, izoski on bat gabe. Igere lekuan, ondartzan, banku batean edo ez dakit gauean, sofan, zaio, honetan asko gustatzen den reality bat ikusten, ez ditugu aipatuko, baina gara adituak realititan, eta bai, oso adituak. Eta gaurkoan iratalean betidanik jan ditugun izoskiak gogoratuko ditugu. Nire zera sozialetan galdetu nuen, eta eskerrik asko parte hartu duzuten guztioi, badakigu baita, hemen Mondragon Unibertsitatean TZ-tako eta maileguko arduradun eta bekadunak parte hartu dutela inkesta honetan, hemendik, patxo handi bat, eta joango naiz, nirekin ditut Carla eta Maider. Kaixo. Haupa. Eta, aipatuko izkizue eta hainbat izoski, eta joango gara hoien inguruan solasaldian. Zeintzuk ziren zuen izoski gustukenak, Maider? Zuena zein zen? Nirea zen kinderrekoa, eta oraindik da, eta limoizkoa. Baina oso txikitan zein entzuten zenuten? Zein entzuten ez, barkatu, zein jaten zenuten? Mitikoak, fantasmikoak, ez zitzaidan gustatzen... Fantasmikoen zer? Zapore bat, baina bestela nire ezuzki gustukoena zen. Hombre, eske oso mitikoak dira, eta zurea, Carla? Ni badakizu, Zarauztarra izana azken finean malekoian daude 500 izozkien da, eta nik beti betikoa txokolatezkoa hartzen nuen. Txokolate hain basika, oso basika txokolate. Baina hain aldatzen jutena ez pixkanaka, no? Gauza herriak probatzen. Eldua bintzara, ez? Noski baiet. Justo nire jarraitzailei galdetu diet, mila esker guztioi berriro ere, eta ipatuko dizkizuet zeintzuk esan dizkidaten haiek. Alde batetik fantasmikoak, mamuak, dira oso mitikoak, oberena zen anana zaporea zuten izoski horiek. Bai. Eta ziren oso txikiak, baina tenian zu akeles, oso... Ananariak. Eta, obviamente. Gero, igual gehiago gorriak, Gorriak? Gorriak txarrenak ziren. Bai, fresa. Bai, eta, beste bat izan zen, esan zidaten asko, txokoklak. Txokoklak, bai da ikonikoa. Txokoklak. Bai, zut ezagutzen. Nik ere ez. Bada, txokolate kanpoan, eta barrualdean vainilla, eta txokolate zati bat. Gero, mikolapiz. Hori oso txarra. Ke? Mikolapiz zen oberena. Ez. Mikolapiz oberena zen, eta
nik uste dut oso berezia izan zela nire haurtzaroan, txikitan eramaten ninduten beti, ez dakit oso ondo nola ditzen den fabrika, baina izoskien fabrika batera lagunekin joten nintzen, musu bat, june mendik, entzuten ari zarela, eta elkarrekin joten ginen, eta beti izoski pila bat hartzeko aukera genaukan, eta oso garrantzitsua. Bestalde, Daniela, maileguko, langilea, banana izoskia gogoratu dit. Gero baita jende asko, ez dakit nola esaten dira oso ondo, badakitzu esaten estratatzela? Estratziatela. Bueno, hori, un besito. Gero baita frigopie, frigoña, oso mitikoa. Zapore zen apurtzo bat, zozo, Bai. Faltatzen zitzaion hor zerbait. Bexarma sekan, no? Bueno, gero asko kalipo aipatu dute, Maximon, eta Oreoa eta Kinder. Kinder oberena, Kinder... Baina aipatu den gehiena, bombazo, ze izan da... Pitufo izoskia. Pitufo? Bai, pitufo. Oso anekdota pokitat ditut, beste saio batean aipatuko ditut. Eta, hau izan dira aipatu diren izoskiak. Orain, urrengo sekzioan festein inguruan egituko gara, Karla, ez? Bai, noski. Aurrera. Kantatuko dut, hau da lehenengo bertzoa, arabarra naizta arronago, altza dezagun kolkoa. Burua bero, nekuko egun, otzenetan ezagutu ginen, bilera maigabetan, aspaldi daramagu, zerbait berrian sinisten, ez dakigu nora, baina ari gara iristen. Lehortu malkoak, asko da lortu duguna, gure gurasoak, ez irin euskaldunak. Sortu herri berri bat. Bueno, izozkiak aipatu ditugu, baina egia da hau da ez dela bakarrik zer jaten dugun, baizik eta nola bizi dugun. Nola bizi dugun eta nola bizi ditugun jaiak. Oso importanteak. Bai, udako garrantzitsuena, nik esango nuke. Bai. Udara iristen denean Euskal Herrian herriak pizten dira, txosnak agertzen dira, plazak betetzen dira, eta jende askok egutegia ez du oporren arabera antolatzen, festen arabera baizik. Bai, nik festen arabera, nik ez dut festarik galduko. Bueno, izozki honenen zerrenda egin dugu, baina orain, bero-berora joango gara. Bero-berora zer da, Karla? Bero-berora. Zer da hori? Herriko festen rankina. Ole! Herriko festen rankina, ekarri digu Karlak bere atalean. Rankinak esan beharra dago arriskutsuak direla. Ze azkenean herri bakoitzak bere arrazoak ditu, bere festak onenak direla pentsatzeko. Baina galdera zuzena dotako dizuet zuei biei. Zerk egiten du herri bateko festak benetan onak izatea? Wow. Nik uste dut herriko festa batzuk azkenean ez dela herri handi bat izan behar. Agian herri txikietako festak niretzat hobeto dira, ni Mendarokoa naizela, Mendaroko festak niretzat dira munduko festarik onenak. Eta elkartzen gera herriko adin desberdinetakoak, eta hori oso politxa izaten da. Nik uste dala herriko jaixak diala zeinekin juntatzen zenan eta ez zer dagoen, ezta? Noski, guztiz adoz, azkenean jendeak du impacto handien egun horietan. Nere ustez, jaion bat izateko ezer ez da planifikatuta egon behar. Ezerrez planifikatzen ez baduzu dena ondo aterako da. Oso ona. Ta gainera, denbora honak den badu, asko sobeto. Bai, nik uste ere bai, arrazoia kasu. Denbora honakin jaixak asko aldatzen dira, eurixakin, gainera Euskal Herrian, bai. Euri asko egiten duela. Asko. Bai, egile. Erromeri bat ikustia euriakin, da hori da. Txarrena. Bai, egon nintzen antzarretan, eta kriston euria botasuan, ondo pasau genuen, berdin, ze jaixak ez digu inorrek enduko, ez da eurixak ez da eserrek, baina bai itxen duala asko, egualdi honakin asko irabazten du jai batek, ez da? Bai, eta azkenean gogo gehiago duzu ateratzeko. Bai, gogo gehiago da kasu ateratzeko, edo bueno. Beti daude ateratzeko gogoak, baino denbora honarekin askoz gehiago. Bueno, egia da batzuetan, udako festetan adibidez euriak bere xarma ematen diola nire ustez. Bai. San Pelaiotan adibidez. Bai, niretzat gainera, festa honenak txosnetan izaten dira. Bai. Gainera, txosnetako musika izaten da oso top.
Ta txosnetako edalontziak kolekzionatzetia baita, bai, oberena da. Nik dakat kriston txosna baso kolekzioa. Nik ere, eta bronka botatzen. Galtzen ez badira. Hori, galtzen ez badia. Egia. Zekero, ikusten dituzu basuak eta esaten dezu, jo, etortzen zaizkizu oroitzapenak, ezta? Como nostalgia puntua. Hori da. Eta azkenean erabili egiten dituzu berriro. Eta abesti bat entzutian ere, ez aizue batzutan pasatzen etortzen zaizula momentu bat burura, ezta? Bai, nik abestiak momentuekin eta pertsonekin lotzen ditut ordu. Nik ere. Bueno, orain guazen urrengo sekziora pasatzera, abesti bat daukagu prestatuta eta da oso abesti politxa. Haupa, aurrera, Kompostelako Erromesa Remix. Nintzoinez Tularalo laro laro Tularalo laro laro Tularalo laro laro Tularalo laro laro Arribatu nintzeneko zain neukan marutxina. Bueno, izozkiei buruz, festei buruz, eta orain lekuei buruz hitz egingo dugu zati. Zer dira opor batzuk lekua kontutan izan gabe. Bueno, ni leku batzuk esango dizkizuet, eta nire feedbacka, eta zuek esango didazute zer uste duzuten. A ber, lehenengoa. Nik esango nuke leku honetan giri baino Espainiar gehiago ikusi nahi badituzu joan barzarela bai edo bai. Osea, giriak nahi badituzu, Kalpe da zure destino berena. Egia, nik Kalpen egon nintzean duela 2 urte, eta kaizo edo hola esatian inork zuen hola hartzen. Baina hello esaten bazenuen, bueno, mundu guztiak ulertzen zuen. Bai. Eta gainera... jateko lekuak eta horrela, ez zegoen ez da Espainiar bat, osea, hori girentzako zen, osea, Benidorm bezala, baina Kalpe giri gehiago. Bueno, jarraituko dugu. Gainera Kalpe oso txikia zenez, como mundu guztia zegoen leku berdinetan. Esan urrengoa. Esan dugu giri asko ikusi nahi badituzu Kalpera joan behar zarela, baina Euskaldun gehiago ikusi nahi badituzu Espainiar baino, Cádiz edo Madril. Bereziki Cádiz. Guztizados, ni lengurtean egon nintzen Cádizen, eta egia da, Euskaldun asko juten dirara, ikasbidea eta horrelakoak egiteko, ezta? Bai, oso... Euskaditik oso ezago oso gertu, eta orduan jendea joten da Kadizera. Bai, eta eguraldi ona, hondartza, parranda, oso azkenean. desberdina da Euskaditik. Eta Madrilen pasada bat, osea, nik ikusten nuen jende gehiago Bai, Madrilen jende hitz egiten euskeraz, Espainiar baino, osea... Bueno, egia da Madrid azkenean kapitala izan da jendea ere ikastera jotan. Ni egon naiz en las landas Frantzian, eta hor mundu gehiago hitz egiten du euskeraz, gaztelaniaz edo frantzesez baino. Bai, kaletatik euskera entzuten zen. Eta gainera, hemen euskeraz ez duten hitz egiten pertsonak, Madrilen edo Kadizen edo joaten diren lekutan hitz egiten dute, eta ez dut ulertzen, zergatik. Badakizuen nun hitz egiten den asko euskaraz, jakan. Nik txikitan uste nuen jaka, hau, broma bat ematen du, baina uste nuen jaka Euskal Herria zala. Benetan? Bai. Etxea dugu hor, mundu guztiak euskaraz hitz egiten zuen. Etzen normala. Ni jakan egon nintzen baino erlei super txiki batien orduan. Baina hala ere, denak, edo joaten zinen kaletik eta atletikeko kamisetak, realeko kamisetak. Bueno, lekui buruz hitz egiten jarraitzeko, zuek egon zeate Benidorren edo horrela oporretako leku bat? Zalouen. Egon nahi zarten lagunekin. Ni Zalouen eta Benidorren bai.
Eta gogoratzen dezute Marinador. Buah, Marinador, lugar de vacaciones. Hori beldurra ematen zuen, ni egon nintzen eta ematen zuen beste dimentsio bat edo oso beldurgarria zen. Nik uste nuen etzela erreala, hor beti Ja, anuntzioak ikusita. eske dena, ez dakit, obegia zen, erreala izateko. Gainera, nik egon nintzen eta errusiarrak zeuden, eta nik esan nuen, baina non sartu naiz nik. Bai, ni ez naz egon, baino argazki ikusitu eta badaskat hor egon diren lagunak eta Nire ez dit bat kriminala ere da. deitzen leku Ja. horrek. Oso... Txikian Uste nintzenian dut itxi bai, dutela. baina orain. Bai. Ez dute itxi, Ez dakit. Marinador. Uste, obretan daudela eta zerbait berria egingo dutela, baina ez nau ziur. Ba hori salbatzeko lan asko egin behar dute zeati, Ja, ez zegoen bat ere ondo. Bai. Eta beno, gero beste leku bat da gure herrian. Herriara joatea. Ez que nire herria super txikia da, eta bakarrik bi aiton amon egoten dira hor ordun. Eta Galizian dagoenez, pues... Bueno, eta lekuekin bukatu dugu orain, jarraituko dugu zer nahi dugunarekin. Bai. Ez da honen bale, entretenitzen gera bihotze balde. Frenorik gabe, talda pandera, norabiderik gabeko dela. Batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizero, batzuetan erota bestetan bero. Onkiotan bezala, txarra den lekuan ona ere bada. Ta honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera bihotze balde. Ta honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera bihotze balde. Bueno, jarrai dezagun. Orain arte, hainbat gauza aipatu ditugu. Top herriko jaiak, top itxoskiak, baino nik joku batzuk prestatu ditut. Hasteko, zer nahiago duzu? Badakizuen zer joku den hau? Bai. Bueno, bada espada, azaldu egingo dut. Bi galdera egongo dira, gehienak, absurdoak, tontoak, ez dago erantzun zuzenik. Garrazia da, hautaketa justifikatzea, eztabaida sortzea eta audientzia identifikatuta sentitzea. Kasu bakoitzean, zer aurkeratuko luken pentsatuz. Perfecto. Vale. Hasteko, lehena da. Ze nahiago dezue? Biluzik esnatu baso baten erdian, etxetik urrun, edo barruko arlopan unibertsitatean. Biluzik basoan, noski. Niri biak oso txarrak iruditzen zaizkit, baina Noski. nahiago dut biluzik esnatu baso batean. Ose, basoan hor dago. Bai. Nahiagoet, ja, oso Aurkitu- urrun dago. aurkituko dut, trolen bat, nahiago eta dut egun osoa ibiltzen egotia. Bai, Zati noski. basoan ez zite inor ikusiko Trolen bat, edo ikusiko zer. dit. Problema da, etxera iristea. Hori da. Taxi, eta jazta. Ja, biluzik taxian. Bai. Bale, urrengoa. Beti 5 minutu berandu iritzi, edo beti 30 minutu lehenago eta bakarrik itxaron behar izatia. Lehenago iristea, mesedez, nire lagunak entzuten ari dira, haiek ere horrela egin aldute, ze ni beti itxaroten ibiltzen naiz. Eta oso esaetzegina da, hemendik botatzen du. Ados nago. Ni nahiagoet baita bombazo, hau. lehenago iristea eta bakarrik itxarotea. 30 minutu lehenago. Vale. Ze nahiago ezue, gabonetan oparirik ez izatea, edo Olentzero. zure familiako norbaitek Olentzero. ez izatea, ez da opari bat ere eta gaizki pasatzea gabon oso dan. Norbait ez izatea, ni opariak nahi ditut. Ez, maide. Ez zait importa beste pertsona. Hau da, Bueno, a giz- ver, nire ama balima da edo nire Hombre, aita edo claro. nire anaia, baina Familiako bestela... norbait, ama, aita, Baina bestela anaia, niretzat opariak. Hau da, gizarte kapitalista batean ez garelako. Nik nahiago dute zeukitzen, jo. Bai, gezurti. Horrengo egunean, Gabonak, abenduako 25ean ez baditu erabiliko ez izango oparirik, ba bueno, baina abenduaren 26ean zehose eros. Bai, zera. A ber, Olentzero eta Mari Domingio ondo portatzen diran. Musu bat hemendik, entzuten ari direla. Olentzero. Kerek asko izaro. Jarraitzeko,
Zer nahiago ez zue, gezurla esaten duzuen bakoitzean barre egitea edo beti egia esatea. Ni beti barre egiten dut, gezurra esaten dudanean. Zaila da, ni gezurrarena. Zati azkenean errealitatea da ni beti barre egiten dut eta... Barre egin behar dugu. Ez que beti egia esan behar baldin badut, igual norbaitaki nik gezurra egiten dudala eta barre... Ez daki nik gezurra egiten dudanean barre egiten dudala eta kolatzen da gezurra. Bale, urrengoarekin jarraitzeko, urrengo jokoa red flag edo exagerazioa deitzen da. Hau ez egitzen duzue? Bai. Bueno, berleiro, entzun leoku lortzeko Perfecto, azaldu ingo dut. Urrengoa red flag deitzen da. Eta zerbait izango dut eta zuentzako exagerazioa edo red flaga den esan beharko dezue. Beraz, az gaitezen. Lehenengoa, hau da, ez du erantzuten, baina historiak etengabe igotzen ditu. Hori oso red flag handia da. Exagerazioa. Agian bizi dugu. Bai, exagerazioa. Ez. Eta utzi besteak bizitzen. Bai, baina, bueno, gertatzen zaizunean, ez da oso polita. Gertatu zait, aldi eskotan eta niri ez zait importa. Bale, beste bat, Bale, urrengoa, red flag edo exagerazioa. Ikusiko dugu esaten dio guztiari. Osea, hau da, esaten diozu, ez dakit, plan bat edo zerbait egiteko esaten diozu, eta beti ikusiko dugu edo, osea, ez du inoiz ezer planeatzen edo... Exagerazioa. Ez, Maider, da guztiz red flaga. Ez, nik... Bueno, oso ikuspuntu ezberdinak ditugu. Bai. Bueno, eta honekin bukatu da sekzio hau. Zuen iritzia jakin nahi dugu baita, Bai. beraz, gero... aurrerako komentarioetan telefono, idatzi. Komentarioak idatzi, zuzenean ari garela, edo gero telefono zenbaki bat emango dugu, bertara mezuak bidare aldituzue. Honekin, sekzio hau bukatu dugu, eta orain, beste batekin jarraituko dugu, kontsultorioa. Tun, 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 tun. Bueno, ongi etorri gure kontsultoriora. Desgrazia denak monetizatzen diren txokora. Atal honetan dakizuen bezala, dei baten bitartez zuen anekdota edo zalantzak galdetuko dizkiguzue. Hau da, izenak dion bezala kontsulta bat egingo diguzue. Hori da, eta guk konponbidea aurkituko dugu edo, saietuko gara agian. Hori da, bikote, gogoratu telefono zenbakia 6 zazpi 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 6 bat 2 3. Errepikatuko dut. Así que apuntatu. 6 zazpi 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 6 bat 2 3. Hori da, erredakziotik egongo dira erantzunen zain. Laster iritsiko da, lehengo deia oso fidelak zarete gure programara eta badakigu asko gustatzen zaigula. Irakurtzen ditugu, sare sozialak. Bai. Eta, bueno, erredakziotik esaten didate, badaukagula doi bat, bai? Ea, bai? Bai, a ver. Bueno, a ver, zer esaten diguten? Kaixo. A ver, urrengo ban. Bueno, kaixo, nik ditzei zuetze, dela egun batzuk eginun gertakari nahiko tragikoan ere etxean, eta hain nintzen Lady Gagaren bideoklip bat entzuten, zehazki Poker Face abestiarena. Eta, emozionatu nintzen, eta musika oso altu jarri nun, eta nire hamsterra batzun hori soportatu edo, eta hile gintzen musika oso altua zegoelako. Zer egin dezakit, hau konpontzeko? Ostras. Bueno, nik uste dut, ikusi ditut hor bideoak, gatzan sartzen bali baduzu euli bat. Arroza, ez? Nik arroza sartzen ditut. Gatza. Gatzan sartzen bali baduzu euli bat. Ongi etorri zerura, Maider. Alduzula, Ongietorri zerura berpiztu. Berpiztu? Bai, berpiztu euli bat. Probatu zure hamsterrarekin, ez dela euli. Hori egia da, agian. Euliak? Baina euliak gatzetan sartzen baduzu benetan... Bai, bideoak daude, eta nahi badezute. Igoko ditugu gure, ez? Bai, euliak berpizten.
Ba, saiatuko gara, saiatu, eta Bai. mila esker Ui, zure... bai, erredakziotik esaten dute, beste dei bat daukagula. Bai. Kaixo. Bai. Kaixo, deitzen dizuet duda asko konpontzen dituzuela entzun detelako, eta, bueno, anekdota bat dakat. Bai. Eta, bueno, gauzia da, nik aste asko daramatela saiatzen slaima egiten, baina ez jata inoiz ateratzen ez dakatelako boraxa. Orduan ere galdera da, bernola egiten nin slaima boraxa erabili gabe. Hau da, denok txikitan eukidegun arazua. Trauma, izan da trauma. Eskerrik asko deiagatik. Bai. Bai, hau, arazo psikologiko sakona da. Nik inoiz ez nakan boraxa, ez nakian. Zer da boraxa? Non dago boraxa? Ez dago boraxa. Ez dago boraxa. Bueno, ni daukate errezeta bat. Ez dago boraxa. Adibidez, borax ordez erabili dezakezu arratoi bat. Bai. Ni askotan dragoi baten puskerra, eta hori aktibatzen zuen horrelako bat. Hori aktibaten zuen... Baina zuek zorginak zerate? Zuek olako gauzak itxen dituzue etxian benetan? Bueno, ez dugu zorginen inguruan itxingo, zei urrengo sekzioan agian, horrelako bat izango dugu gurekin. Bai, kanpoan ikusi den lehen Zoraida tarotista, gero etorriko da. Ez egin spoiler. Ez detege spoilerrik egingo. Ba hori saiatu. Así que geratu hemen, hau ez zela... Bai. Geldituko. Bueno, saiatu slaima egiten beste osagairen batekin. Bai, beste dei bat. Bai. Entzule honak ditugu, Ea, opa. Kaixo, irukote, nire gaurko kontsulta pixkat lotxagarrisa da. A ber, esan. Nahiko lotxagarrisa, izan da. Lasai egon. Ta, bueno, kontauko etzuet. Etxan zaude. Resultatzen egualan etxakurrari ia mosten, ta egiz esan da, motiba honintzan pixka guraizekin, eskua junjatan, ta de repente, begira honeman txakurra, eta txakurra kalbua zegoa. Eta literalmente kalbua. Ai, ama. Eta orduan, ontxe bertan ez dakit ondo zegin, eta bakite irratisa entzuten anian jendiak, ez naba larrazisa ikusi, baina, bueno, bidaliko eta argazki zazuek ikusteko. A ber, argazkia bidali du. Ikusten eta a ber si txekuten, porque nire amak hau ikusten da benian, bronka bota biosta, asegura, vamos. Bai, guazen argazkia ikustera. Erredakzioetik pasatu digute. Jarri argazki hori, ikusi. Ai, ama! Aize politxe! Bueno, berriro jarriko dugu argazkia. Arazo bat egon da. Zesatarra. Nola satarra, oso polita da. Nik gomenatuko nuke, ilapaindegi bat izatea txakurrentzako, zati hori, ze guapo geratu da. Bai, agian joango zein da bere zenbakia. Ba ez dakit, erredakzioan dakite, baina ondo moztu dio zure ustez, Maider. Bai, oso guapo. Nola deitzen da. Ba ez dakit nola deitzen da. Agian tinteren bat jarri aldi oso. Bai. Izango da purtsu bat, eta itzegin berarekin, konbertsatxioa, man. Ekarrian duzu gure... Alokairuak kobratu, ja pertsona da, ez da? Bai, errenta... A ber, errenta garritasuna. Urrengoa, bai. Agur, bai. Kaixo, a ber, nire gaurko kontsulta alda izan oso ona, o superbitxia. Oso bitxia. Lenguan, unintzala, pues nire lagunekin de pandereteo, no? Pim, pum, gora eta bera, a un restaurante chuli, que vamos, eso era en plan pijada absoluta. Bai. Sartzen gera, nos sentamos, tal, seskagun pues lo que parecía que mejor pinta tenía en la carta, Seskatu, que pedimos pato, atea. Pato, pedimos pato, tal. Bueno, eskatzen nik, espérate. Eskatzen dugu atea, no? En su juguito a la naranja, o sea, izan lehenengo bokaua hartu, o sea, jan, casi me da algo. Sapore hori izan zan, inexplicable. No te sabría decir a qué sabía eso. Orduan, la gracia ven ahora, ixa €1 kuentia, o sea, no puede ser. Eta, bueno, galdera da, ¿qué hacemos? O sea, ¿qué hacemos o qué hago yo? Asa yo, queja bat jarri restaurante horreri, ez dakit denuncia, o sea, no sé qué hacer, que me devuelvan mi dinero, o le llamamos a Chicote, porque Pesadilla en la cocina... Alucino pepinillos. El mejor capítulo de Pesadilla en la cocina. Bueno, eskerrik asko zure... Maider... Igual atea zen txakur hori. Aurreko txakurra. Aurreko txakurra. Bai, bueno, eskerrik asko zure mezuagatik. Hitz egiten dezu nere lagun bat bezala, nerea bezala pandereteo da bere oso hitz gustokoa. Bai. Eta, bueno, ez dakigu zer esan. A ber, atea zorientzua zen eta hori zaporeak endu dio ustedet.
normalean... Atea sufritzen badu, bere zaporea hobea A ber, ni oso ate gozoa janditut. Susizeron, Donostian oso ate laranjara osoa jandu, Bai, eta rabit. Eta rabita, Ba bueno, izango da, depende tokia, ez da? Jarri TripAdvisorren iritzia eta ¿qué pasa? Bueno, azkenengo pertsonaren deia entzungo dugu, a ber, bai? Bueno, gabonak datozenez, niko Gabonak datoz? kristolia hona salaitea. Mitikaz belaz agertzen dizenak Pinterestean, holan luzeak eta okertuak. Osa, hori da eskulan bat, basikamente beratzozuna zera, eta jartzeo zukure osun forman, ez? Vale. Nik ikusiot TikToken dauela modu bat iteko dela zera sartu beroan eta mikroondasean berotu. Vale. Ni superposik, sartu dut bela mikroondasean eta de repente pum! Entzun dut. Ya está aquí la guerra. Mikroondasa, zera guztia mikroondasan petau indau, gure izen dut mikroondasa barrio martxan jarri, eta ontsi, nire ama etorrikoa ordu batetan, eta 5 minutu beratzen jataz, hau garbitzeko, eta ez dakit nolain behar dut laguntza, urgente. Ai ama. Animo. Eta zerrekin garbitu aldu hori? Txakurrari laguntza eskatu, edo zure katuari. Claro. Agian txakurrari moztu aldi oilea eta hile horrekin garbitu, ez? Bai. Bueno, askotan, niri adibidez, edozin janariarekin batzuetan, horrelako hausak hartatu zaizkit mikrouinean. Bai? Zer santu zenun zuk? Patatas, Ana Riojana. Eta hori esplota mintzitzaizun? Bai, patata esen patata, gero? Patata! Potota. Eta... Potota ez da sartu behar, zati ni sartu nuen eta... Ez ezta? Ez que mikroinak oso... Txernobil... Mikroinak oso arriskutsuak dira. Bai, oso arriskutsuak dira. oso txarrak botatzen dituzte, osasunerako. Bai, kontuz etxean aurre egitean, potota sartzerakoan oso... Baina, klaro, bela hori zer ez eginda zegoen, ze, klaro. Agian... materiala eske oso ona. Ja. Bueno, realizaziotik diote pertsona bat daukagula zain, orduan pasatuko gara urrengo sekziora. Mi esker entzuteagatik eta miratzeagatik, bai. Arria zuratzen ditut nik, kate beltzak apurtu nairi, korapilloak hausteko, bizitzaren zama harintzeko, zerbeza batzuk hartzera, zartoz nirekin etxera, korapilloak haustera, zure ondora nirekin gora. Tresnago gaueko argia pizteko. Bueno, orain azken atalean sartuko gara. Bai, hori da, Aimar, orain azkenengo atalean sartuko gara. Bueno, atal honetan, gonbidatu berezi bat daukagu lehen azaldu dizuet, eta hau da nik gogoien nuen atala. Bai, baina, bueno, oraindik gelditzen zaigu denbora, Bai. Gonbidatu berezi bat ekarri dugu Rumaniatik. Bai, bueno, berak dio Narniatik datorrela Paresutik. Bera Zoraida deitzen da, ez dakit ondo barkatu. Eta Euskal Herriko entzunlei kartak irakurtzera etorri da, estudiora. Wow. Bueno, Aretxabaletara arte etortzeko, indu bidia, Rumaniatik, edo, bueno, Narniatik berak esaten duan bezala. Orduan, aurrera Zoraida tarotista! Kaixo Zoraida. Bueno, usten zaitugu zure sekzioarekin. Bai, eskerrik asko. Kaixo eta ongi etorri Zoraida tarotera. Ni Zoraida naiz eta Rumaniatik nator Aretxabaletaraino zuei. Zuzenean kartak irakurtzeko.
Entzule maitagarria, deitu 800-008-00 zenbakira, zure etorkizuna aurre ikusteko. Berez diot, 800-008-00. Mirariak zain ditugu, eta ez du nik esaten, izarrek diote hori. Eta tarotari esker, ikus dezakegu zer gertatuko zaigun gizakioi. Ados! Zardadilla lehen deia! Norbaitek erantzun dezala orain edo madarikatuko zaituztet guztioi. Errealio soziotik diote linea denak saturatuta daudela. Eskerrik asko, Euskal Herria! Kaixo? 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 Ondo entzute zaitut! Isildu. Zan nahi dut, kaixo, ongi etorri. Tarot, Zoraidara. Ai, kaixo, Maitea. Ezaki zenbaki okerra markatu dudan. Ai, Maitea, zarragean aiz gauza hauetarako. Atxo zahar, ziur nago, tanatoriora deitu nahi zenuela, baina izarrak elkartu gaitu, hau ez da kasualidadea. Nola da zure izena? Ai, Maitea, ez zara nire izenaz gogoratzen? Ni Mari Jose deitzen naiz, hainbeste gogorazten didazu nire biloa. Nola zuen zen zure izena berriro? Adelaida! Anderea, ikus dezagun zer gertatuko zaizun, geratzen zaizkizun 2 minutu hauetan. Adelaida, zatu zure amona bizitatzera. Olaia, hemen dago akarrik. Ea zer azaten duten izarek. Ai, sorte ona dagoela ikusten dut karatetan. Honela interpretatu daiteke. Agian, loteria irabaziko duzu. Edo sorte ona zure seme alabei, orain erentzia izango baitute. Ai, Maitea, baina ez altzen esagertu. Ez altzegoen ertzaina zure bila. Anderea, nire kartek esaten dute, bilatzen baduzu aurkituko nautela. Eta nire izena Zoraida da, ez Olaia edo Delaida, mesedez, Mari Jose. Ai, Maitea, zema faltan bota zaitudan. Zergatik ezin gara mora bizitatzera itzuli. Hemen dauden karatek, esaten didate zenar hori, zain duzula, altua gaztea, ezu bezalakoa. Eta begi urdinak dituena, turkesa, itxaso garbia bezala. Abai, nire senarra hil zen. Baina tira, aztuta neukan, noiz etorriko da gizon hau? Oso laster! Hor deitu dizut, senarra inbokatu dut. Ai, Maitea, hor dago nere senarra. Emaidan zu, dilo guztia! Mari Jose, neska, lapur bat da, joan zaitezi ez etxetik eta deitu poliziari, mesedez. Galdera gehiago. Mari Jose? Mari Jose? Bueno. Behar bada, Mari Jose bera senarrarekin biltzera joan da. Zoraida tarotista berriz ere mirariak egiten. Urrengo deia! Kaixo, bro, laguntzu aurkitzen, katutxo bat, bro. Mutilonek argi dauka zer nahi duen. Nola duzu izena, ongi etorri tarot Zoraidara? Ni Mateo, bro, deitzen naiz. Mateo. Ea zer dioten nire kartek. Zure etorkizuneko maitasunaz, hitz egin berri dudala diote. Bro, eta horrez esan nahi du, partidozo bat, edo katutxo bat, edo ze. Mari Jose du izena. Zaharagoa da, baina maitasunerako ez dago adinik. Ez da bat ere edera. Mari Josenekin pasatu. Mari Jose? Mari Jose? Opa, Mari Jose deitzen danera amona, ostia. Zure amona Mari Joseren zenarrarekin bildu da, ere bai. Ze, nola hil dela, joango nahi zure garako los pibes, Anuel,
Isildu, kani, venga, agur, mesedez erredakzio, moztu deia. Urrengo pertsona. Kaixo ama, gaur lau piruleta jan eta lagun bat egin not. Nola duzu izena, guapo? Ez, ni neska naiz, izasko not izena. Guapa da, izasku, guapa, esan zer gertatzen zaizun. Ai, horixe! Euskalki hori zenengoa! Gezurra, traidorea! Ni Narniatik nator, paraizotik. Ikus dezagun zure etorkizuna. Ui, sorte txarra duzu zain. Sorte txarra zure zain dago! Zuretzitik nabil, zure, bila, noa! Astroek jakinarazi didate emakume hau hiltzailea dela. Agur, ene adizkideak, agur. Rosaida? Zoraida. Nun zaude? Bueno, Zoraida jun eginda, Zoraidak agur esan digu, jun eginda, beldurtu eginda azken dei honekin, eta orain ez dakigu zer egin. Bueno, Zoraida? Bueno, arazo bat uki dugu, erredakziotik esan didate Zoraida joan dena nahiko azerre, Azarre junda? Zeo zer fife bat, ez que ez dut oso nulertu. Nik uste dut Zoraida zala Aramis Fuster. Bai. Aramis Fuster... Agian Coca-Cola bat behar zuen, zati Aramis Coca-Cola adiktua da. Coca-Cola bakarrik. Coca-Cola txikia, light. Aramis, hemendik gonbidapen bat, losatzen dugu gure saiora etortzeko, ez? Nik uste dut benetan zala Aramis, baina mozorrotuta. Claro, Aramisi asko gustatzen zitzaion ahotsa raruak itxia, eta... Aramis bizirik dago oraindik, bosten urte ditu, baina oraindik bizirik dago. Bai, egia da, bizirik dago. Hori uste dugu, bueno, ez que bera zen. Bueno, nik soinu erraroak entzuten ari naiz, irrintziak eta ezakit, ze gertatzen ari den. Irrintziak? Bai, ez duzute entzuten. Ez, irrintziak entzun ditut, agian igual dira Zoraidaren, ez dakit zeo zer. Zoraidak suposatzen dut inbokatuko zuala zeo zer, Narniar arte juteko, ze... Hombre, Ryanair ez dut ustartuko nuenik, Zoraida, ez. Ba, nik uste nuen Zoraida la veneno zela. La veneno? La veneno zer gaita? Digo, vaya! Baina Maider, veneno zeba? La veneno gaizoa, hilda dago. Ba, igual bere reenkarnazioa, bera asko gustatzen zaio reenkarnazioa. Gatzan sartu dute. Bai, beno, orain azkenengo sekziora pasako dugu, eta eskerrik asko hemendikan Zoraidari eta barkatu eragozpenak. Mi esker.
Beno, gaur egun oso arraroa izan da, osea... Bai, ze zaio potentea, ez da? Bai, Izozkiak... Gauza asko izan ditugu. Bai, izozkitik, Festak, tarotera... Tarota, Porra. Mari Jose, Egia. Eta Mateo. Rosaida, Mateo, Bro. Mateo. Eta ikusiko ditugu laster albisteak, esaten dutelako izaskun hiltzaile bat zela. Nola? Bueno, Bai, bueno. Jundela garrasika taroten zoraidaren gana. Osea, ia hilda bukatu bera, Ze marroia, ez da? Bai. Aia ba. Agian gatzetan Ze sartu behar beldurra. digute, hiltzen baldin badigute. Hamster gisa joa, beti gaizki hiltzen dira. Ja, nahi pena handia mandi. Bai. Nik dazkat lagun batzu hamsterrekin, eta, bueno, zelako historioak. Nere lagunen hamsterra jauze egin zen bere etxetik, osea, eta bukatu zuen aplazatu da, osea. Nire lagun baten laguna, zeukan hamster bat, eta literatik lurlera botatzen zuen. Bai. Pentsatzen zuelako hamsterra egin egingo zuela. Baino ez zuen egan egiten, eta gainera gurasoek harrapatu zioten, eta hamsterrak kendu zioten. Bai, animaliei ondo tratatu behar da, hombre. Bai, oso ondo, animaliak oso onak dira, oso garrantzitsuak. Txakur hori bezala, oso pertsona guapo. asko baino beak. Orainik errealizaziotik ez didate eman txakurraren zenbakia, a ber, zenbakia eman, mesedez. Nola, 666, hori da bere zenbakia. Ez, 666, ez, 645. 645. Bueno, eta Zoraida gainera... Nik pixka bat azerra ikusi dute. Ja, super azerra joan da. Eta korreika, garlasika... Wow. Bueno, gaur oso arraroa izan da, oso divertigarria, baina hau bukatzen ari da. Nola pasatu ez zuten, beldurra pasatu dut, eta ere maitemindu egin naiz, eta oso pozik dago. Noski, txakurra. Bale, eta baita, beste sekzio bat ez dugu izan, denbora ez izan ez dugulako, baino, galdetu ditugu Instagramen erabili dituzten aitzakirik txarlena. Eta super txarlak izan dira. Batek esan du, gurasoek ez ziotela gusten etxetik ateratzea eta bikotearekin bizi da. Eta 31 urte dauzka, orduan, ja, pues hau izan da dena. Bueno, honekin bukatzen dugu, ez da? Urrengo saioari, zarrera emango diogu? Bai, hori da. Bai, eskerrik asko entzule maiteak. Urrengo arte. Eusko Jaurlaritzak dio, dirurik ez dagoela, baina ze kasualitate guria falta zaiela, baina laizter ikusiko dute, joder, potrotaraino gaudela, joder, potrotaraino gaude. Nor, balintzatasun juntibo, joder, balintzatasun juntibo, joder, balintza badakigu. Nor, balintzatasun juntibo, joder, balintzatasun juntibo, joder, balintza badakigu. Erosi dute, kriston helikopterua, baina zertako nahi dute, olakoa baratua, baina
Laizter ikusiko dute joder, potrotaraino gaudela joder, potrotaraino gaude. Nori nor, baldintza eta subjuntibo joder, baldintza eta subjuntibo joder, baldintza badakigu. Nori nor, baldintza eta subjuntibo joder, baldintza eta subjuntibo joder, baldintza badakigu. Egunon, gun aroa, Beñat, June, Usue, Oibar eta ni Maialen gara. Eta gure saioarekin hasi aurretik albiste pare baten berri emango dizuegu. Nutrizionisteko hartarezi dute, sare sozialetan elikadurari buruzko buloak gero eta gehiago zabaltzen ari direla. Eta erabiltzaileei adi egoteko eskatu diete. Batez ere, edukiak emozio oso indartsuak sortzen baditu. Adituen arabera, beldurra oso itxaropen faltsua pizten duten mezuak susmagarriak izaten dira askotan. Horrez gain, konfiantza handitzeko auditoria sistema masiboak sortzea proposatu dute. Eta gogorazi dute, bulo bat gezurtatzea asko zailagoa dela ura sortzea baino. Beatriz Roblesek nabarmendu du desinformazioa beti interes jakin bat duela atzean, eta horregatik funtsezkoa dela informazioa kontrastatzea eta iturri fidagarriak erabiltzea. Sarean gertatzen diren eraso matxistak identifikatzeko tresnak bildu dituzte gida batean. Emakunde jarri izeneko gida argitaratu du, eta horren helburua da sarean gertatzen diren indarkeria matxistak mota desberdinak identifikatzeko tresnak biltzea. Batez ere gazteei, hezitzaileei eta dinamizatzaileei zuzenduta. Gidak adibide praktikoak eskaintzen ditu. Sare sozialetan edo bestelako testuinguru digitaletan ikusi daitezken eraso matxisten adibide zehatzekin, eta horiei aurre egiteko erramintak ere proposatzen ditu. Helburua da interneta ziberespazio osasuntsuago eta berdintsuago bihurtzea eta gazteek modu kritikoagoan ezagutzea sareen jasotzen duten indarkeria mota hori. Orain, gaur egun borborrean dagoen gai bat ekarriko dugu gogora, sare sozialak. 2020tik geroztik gora egin du haren erabilerak, eta umeek gero eta nahi gehiago dituzte haien etorkizuna hor ikusteko. Zuetako batzuk ez zarete oso murgilduta egongo teknologia berri hauetan. Batzuei arraroa irudituko zaien arren. Sare sozialak plataforma desberdinen bitartez gizakien arteko harremanak estutzeko erabiltzen diren zerbitzu digitalak dira. Askotarikoak dira hauek, baina baita batik bat TikTok eta Instagram dira gehien erabiltzen direnak. Zuek adibidez, sare sozial erabiltzen duzue gehien? Nik, nire kasuan, gehien erabiltzen dudan sare soziala TikTok da, egunan ordu bastante pasatzen ditut bertan bideoak ikusten, baina hala ere, Instagram nahiko erabiltzen dudan sare soziala da, bai eta, argazkiak ikusteko eta abar, baina hala ere, asko erabiltzen dut lagunekin hitz egiteko. Egia esan, WhatsApp baino gehiago erabiltzen dut, askotan amak bronka botatzen ditu horregatik. Ni baita zurekin adostasunen nago, gehien bat Instagram eta TikTok erabiltzen ditut. TikTok gehien bat nik uste, oin dala hilabete batzuk hasi nintzen gehiago erabiltzen. Eta ez dakit sare sozial bezala kontsidera daiteken, baino YouTube. Baita nik uste dut. Nik uste dut baietz. YouTube baita betidanik erabili izan dut gehien, eta nik uste ordu gehien bertan pasatzen dutela. Nik argi eta garbi esango dut, sare sozialak nik printzipioz ez ditut erabiltzen, eta egia esan, ez ari bat erakargarri egiten mundu hori. Ez, irutu ez ari dela, sare sozialak edo ez dakit, scroll infinito horrek dakarrena nola baitela, morboa elikatzea eta ez dakit, berez inori interesatzen ez ezkion gauza batzuetatik abiatuta, ordu asko pantilla aurrean egoteak. Nire kasuan bai erabiltzen ditut, aipatu zuen moduan Instagram gehien bat erabiltzen dut nire lagunekin hitz egiteko eta TikTok bideoak ikusteko, baina baita erabiltzen dut Twitter, ez duguna aipatu eta nik uste dut sare sozial garrantzitsu bat dela, batez ere gaietaz enteratzeko edo albisteak irakurtzeko, eta bertan goizetan batez ere sartzen naiz hori irakurtzeko. Ni adibidez ez dut Twitterra instalata, ez dut instala inoz, ez dut erabili inoz, benetan. Eta ni June moduan Instagram eta TikToka gehien erabiltzen dudan sare soziala da.
Ados orain berriro ere, ariari helduz, aipatu dugun moduan, garai hauetan sare sozialak erabiltzeko premia dago. Eta honen aurrean, aurrek geroz eta adin gazteagoan dakar sare sozialak erabiltzeak. Eta honen aurrean ere, esan behar dago teknologiak izugarrizko garapena jasan duela. Horrela, umeek iPhoneak eskatzituzte urtero, eta horrek ere dakarna da, adin, oso goiztiarretan, umeek berez kontsumitu behar ez lituzketen gauza batzuk kontsumitza. Atzera begiratzen hasiko bagina, argi ikusiko genuke okerrara goazela, etengabe. Lehenengo 12-13 urterekin jasotzen zuten umeek mobila. Momentu honetan egoera asko aldatu da, eta orain 8-9 urterekin ematen diete. Nik adibidez eukin un mobila LH5-6 arten, eta uste zagintzela lehenengotariko. Nik naroa bezala, lehenengo mugikorra edo ukinun, 9 urte egin más o menos, eta baina mugikor hori simtxartela gabekoa zen, orduan, zer argaziak egiteko eta berra biltzen nun. Baina gero 11 urte aldera edola mantziaten simtxartela, eta kurtseko lehenengotariko ez zanintzen ere mugikorra erabiltzen. Nik garbi esango nuke, nizan nintzela nire kursoan azkenekotarikoa. Ni jasango nuen, okeres banago DBH bateko udara aldean, eta egia esan ez nuen inungo premiarik izan lehenago mugikorraren erabilera egiteko. Eta garai horretan ere ez nuen sare sozialik erabi, niri mugikor normal bat eman ziaten, hau da, junek aipatu duen moduan SIM-txartelaren kontua eta integratua zeukan. Eta bestela ere barabiltzen nuen, WhatsAppa lagun batzukin idazteko, eta gero beste zertarako, ez? Ni adibidez, niri emon zoztien nire lehengo mugikorra LH6ko udan, DBH lehengo maira pasetako, eta nire ustez emendeko pilo bat egora ezberdinak. Zu garazi zenbat urtekin hartu zenuen zure mugikorra? Ni uste dut 13 urterekin hartu nuela nire lehengo mugikorra, eta izan zen prezio sozialaren gatik. Nire ama adibidez ikusi zuen mundu guztia zeukala mugikorra, eta adibidez kalera ateratzeko grupoak erabiltzen zituztela, eta gero gainera kalean beraien artean hitz egiteko baita ere, orduan ikusi zuen nire ama pizka bat nire lagunetatik aldenduta, eta mugikorra eman zian. Baita, nik uste baita gurasontzat azkenen dela errezena mobila ematea behien aurrei, eta ez igual 8 urtekin, baizik eta gurasok behaien seme alaben egonezina ikusita 5 urte dituztenen askotan lasai bizitzeko ematen diete entretenimendu iturri amaigabe bat, dala, azken finen sakelakoa, haiek ez arduratzeko. Egia da, askotan famili bazkarietan ume txikiak negar egiteari usteko YouTube ematen zaiela. Argi dago, gizartea mugikorraren erabilera handitzen dela, eta momentuero derrigorrez eskura dugun gailua dela, eta ez dara goratzen duguna. Azken asteetan, bakarrik dagoen jendeak duen jokabideari harreta jarri diot, eta autobus geltokietan, kalean, itxaron geletan eta tabernetan, bakarrik dagoen jende gehienak mugikorrera begira dago momentu horietan. Eta ez duzue uste hori guztiak gehiegi normalizatu dugula gure gizartean? Esan nahi dut, gaur egun adibidez, orain bertan aipatu duzun bezala, tabernetan lagun taldei begiratzen diezu eta askotan isilean eserita daude mugikorrari begira. Ez duela esan nahi horrela daudela denbora osoan, baina kezkagarria da batez ere gazteen artean. Aspertuta dauden momentu bakoitzan mugikorra ateratzen dute. Gainera, mugikorra eskuan duten momentu gehienetan sare sozialetan sartuta egoten dira. Influencer desberdinen edukiak ikusten eta horrela gazte asko kaien etorkizuna horrela ikusten dute baita ere. Umore, dantza, moda, blog eta horrelako bideoak eginez. Tira. Esango nuke honi lotuta, azken finean batzuk mundu polit eta beresgarri moduan ikusten dutela hori. Baina onura gutxi batzuk baldin baditu ere, bere alde txarrak ere badituela aitortu behar dugu. Esan ere, sare sozialak gure egunerokotasunaren zati oso handi bat parte dira. Eta jabaitu behar gara alderdi negatibo hauen arriskuaz. Eta
beti ere hauek duten dituzten ondorio ez. Bueno, lehenik eta behin, nire ustez mendekotasuna aipatu beharko genuke. Askotan, ohartu gabe, ordu asko pasatzen ditugu mugikorrari begira, eta horrek gure denbora kudeaketa eta kontzentrazioa kaltetzen ditu. Adibidez, ikasketetan edo lanean errendimendu txikiagoa eragin dezake, menpekotasun arazoak sortzeaz gain. Zuek zenbat denbora zerabiltzen zuten mobila? Nik uste, azkenen hilabete hauetan, aidala handitzen, aste honetan, dara matena, azelen aste artea, esango nuke, 4 ordu terdi diela. Bueno, nire kasun, niko haindala urte batzut asko zere erabiltzen on mugikorra, eta kezkatzen hasi nintzen, eta oain saiatzen nahi naiz, geroz eta ordu gehiago egotea mugikorrakin, eta egia esan, nahiko ondo, asko zobeto. Nik egia da, asko nabaitzetela noiz, eguna, klase dakaten egunetan, edo etxean egun guztia pasatu dudan egunetan, ordu desberdintasun hori. Adibidez, aurreko larun batean, 11 ordu pasan dituen mugikorrarekin, baina nire aldea esan behar dut, nik Netflix beti mugikorretik ikusten dudala, eta ordu horrek ordu asko goitzen dizkitzea. Seguro nago, zuetako asko, Netflixeko orduak kontatuko bazen dituzten bai, ordu gehiago ikusten dituztela. Bai, segurazki gehiago izango nituzke, baina nire aldetik esango nuke, nik hain zuzen ere aurreko astean begiratu nuen nire jarduera eta asteko jarduera gehien izandako egunean, pare bat ordutxo eraman nituen mugikorrean, eta egia zen pertsonalki da xente iruditzen zait. Osea, adibidez, 11 ordu mugikorra horren egote egunean barkatu, baina pixka bat exageratu iruditzen zait. Nire kasuan justiz kontrakoa da, ni egunero, denbora hori ez da 7 edo 8 ordu baino gutxiago, ez da, 8 ordu baino gehiagokoa, eta, ez nago harro datu honekin, baina egia da denbora gehiena pasatzen dudala TikToken adibidez, eta gehienetan hausnarketa bat egiten dut eta pentsatzen dut egunero 8 orduz banago mugikorrarekin nire bizitzan zehar zenbat denbora izango da eta hemendik entzuten dauden noi animatzen ditut haien mugikorreko denbora begiratzera eta hausnarketa berdina egitera. Bai, guztiz da. Nere ustez baita eragin nabarmena dauke autoestiman, gehien bat sare sozialetan irudi perfektu gabe ikusten ditugulako, eta horiek maiz errealitatearekin ez dute zer ikusirik. Eta horrek konparazioa sortzen dut, eta igual gure artean ez hainbeste baina garatzen ari garako modun baten edo beste, baina 12-13 urte dituzten nesketan gehien bat esango nukenik, honek sortzen du presioa, antxetate edo frustrazioa handia. Eta horrek azkenen arazo mentalei asko eragiten die. Egia da, gainera, pantailan atzean ikusten ditugun pertsona horiek, gehienetan ez dituztela naturalak diren gorputzak edo aurpegiak erakusten. Eta horrek ez du laguntzen jendea izan dezaken autoestima arazoi aurre egiten. Azken aldian, pribatutasunarekin arazolarria daukagu. Sare sozialetan informazio pertsonal asko partekatzen dugu, eta batzuetan honek suposatzen duen arriskuaz konturatu gabe. Datu horiek gaizki erabili daitezke eta horrek segurtasun arazo asko ekarri dezazke. Ta honekin batea, interesgarria iruditu zaiten lehengon, TikToken ikusi nula bideo bat, bere TikTok rapta erakusten zola. Rap azkenen da ez dakinantzat, Spotifyek baita egiten dut, eta azkenen zenbatu orduz, minutuz, egontzean urte oso musikan zuten, zure artista entzunenak, abestik taula. Orduan da, laburpen bat bezala zure urteana. Ta TikTokekoa, sartu nintzen aber nola egiten zan, eta egia esan zan, zure perfilen sartzea eta ematea deskargar datoz. Osa, azkenen zure datuk deskargatzea, ez dakizula hor zeine iritsiko zaizkion hori, datu horiek, eta azkenen jende egiten dola hori behaiei asola gabe zehaldanin behaien datukin. Eta, interneteko datuekin lotuta, saretan mugitzen den desinformazioare arazo larriak dira. Gezurretazko albisteak askar zabaltzen dira eta ondorio psikologiko eta sozial larriak izan ditzakete. Batez ere, informazio hori ziberbullying bezala erabiltzen denean. Azkenean, sare sozialak oso krudelak izan daitezke.
edozein akats txikirengatik irainak erabiltzen direten gabe, eta honekin lotuko nuke gaur egun dagoen joera pertsonak kantzelatzeko, garrantzi gabeko zerbait egiten dutenean txarto, pertsona hori seinalatu eta eraso egiten dute. Batez ere gazteetan, martxoak 18an Joshua Blatget, 16 urteko influencerra bere buruaz beste egin zuen sare sozialak eragindako depresioaren ondorioz. Joshua bezala, milaka influencer daude gaur egun depresioarekin sare sozialetan. Bai, tira. Laburbilduz, hasieran esan dugun moduan, sare sozialak tresna erabilgarriak izan daitezken arren, zinbestekoa da kontzientziaz eta harturaz erabiltzea. Gure eta gure inguruko pertsonen ongizatea eta segurtasuna ziurtatzeko. Bueno, eta guzti horrekin batera, indarra hartzen ari da ere adimen artifiziala. Funtsezko eragina izan du sare sozialen panorama erabat eraldatzeko, eta evoluzio azkarra ekarri du. Etorkizuneko bilakaera interesgarriagoa aurre ikusiz. Gaur egun adimen artifiziala ezinbestekoa da sare sozialetako esperientzia pertsonalizatzeko. Algoritmo sofistikatuak erabiltzen dira erabiltzaile bakoitzaren portaera, gustuak eta interakzioak aztertzeko. Horri esker, plataforman igarotako denbora handitzen da, dependentzia sortzea lortzen dutelako. Bai, gainera, adimen artifizialaren bidez edukien moderazioa hobetu da. Diskurtso kaltegarriak eta spama detektatuz. Eta funtzio berritzailea gehitu dira. Hala nola, irudien eta bideoen tratamendua edo chatboten bidezko deseroen arretaren automatizazioa. Bai, adibidez, toain dela denbora bat, Rosaliaren kasu izan zen, bere argazkitako bat hartu eta editatu egin zuen, jendeak bere gorputza sexualizatuz. Bai, eta gaur egun, adibidez, unibertsitatean noin dela aste pare batzuk, jende hasi izan adergazkiak ateratzen bi pertsonei eta haien arteko musu bat erakusten bideo baten, eta hori bakarrik adimen artifizialarekin. Azkenan edozein gauza duen gaur egun horrekin. Bai, da ikusten duzun hori ez da erreala, eta hori kontzientzia hartu behar dugu, batzuetan ikusten dugun zerbait ez dela beti erreala izan behar. Bai, behar, eta gero ere konturatu gara ere, nahiko arriskutsua dela. Buloak eta bestelako fake newsak kudeatzeko. Izan ere, honek min asko egin dezake. Ez bakarrik musuak edo horrelako gauzak sortzeko, baita ere beste gauza larriagoak edo. Eta etorkizunari begira, sare sozialak gero eta gehiago biztaratuko dira, mundu erreala eta virtualak bat eginez. Horrek era interakzio pertsonalizatuagoak eta adimentsuagoak ahalbidetuko ditu. Eta erabiltzearen eta edukiaren arteko harremana berriro definituko da. Tira, beste gai bati helduz, influencer euskaldunei dagokienez, hauen kopurua, esan beharra da, oso murritza dela. Estatu mailarekin alderatuta bintzat. Orokorrean euskerazko edukiek ekoizpen eta kontsumo mugatuagoak dituzte. Eta zuek, neskak, ze kontsumitzen dizu? Euskal influencerrik ezagutzen? Nik adibidez, nire TikTokeko For You page hortan asko azaltzen diren bi eduki sortzaile dira Luma eta Ike Erribarguren. Biek oso, eduki oso desberdina egiten dute, baina, nahiko interesgarria iruditzen behaien edukia eta askotan farregarria ere bai. Nik egia esan ez ditut ikusten influencerrak, igual gehien bat izango zen Alex, ez dutenak ezautzen da bere arrebakin iteitula bideok, baina bestela bai gustatzen zait, noizten behin agertzen zaizkitenen, paratin, euskal bideok eta hola, asko gustatzen zait, ilusioa iteit azkenen euskal sortzaileek baita ikustea. Ni adibidez ikusi ditut hainbat euskal sortzaile, baina gehienak ez dute euskaraz hitz egiten, haien bideotan, adibidez, Iban Garcia batzuetan bai egiten deuela euskaraz, eta uste dut ikasi zeuela hemen Mondragon Unibertsitatean, ez da? Bai, uste baiet. Baitu. Eta ala ere, gaur egun, sare sozialetan presentzia nabarmena duten hainbat euskal sortzaile daude, hainbat arlotan murgilduta daudenak. Horietako bat adibidez da, euskeraren komunitatea edo, badaude euskera sustatzen duten hainbat sortzaile, eta, hizkuntzaren erabilera ardatza dute baien eduki didaktikoetarako eta bar. Baina hala ere,
Beste eduki mota bat egiten duten sortzaileek ere askotan euskararen aipamen hori egiten dute, adibidez euskararen eguna bezalako egun garrantzitsuetan. Moda bidaia eta estiloetan oinarritzen direnak ere badaude. Euskal Herriko bizimodua, paisaiak edo moda markak erakusten dituzten influencerrak. Batez ere, Instagram eta TikTok bezalako plataformetan. Eta azkenik ni baita esango nuke igual, humor eta entretenimendua izan dala gehien azidan saia modun baten edo besten, dala azkenen bideo laburren bidez humorea ite utela, edo igual eguneroko egorak euskaraz iruzkintzen dituztela azkenen, gaztelania ziten dien bideok, baina euskeraz. Bueno, bestalde, denok dakigun modun gaur egun moda etengabe aldatzen ari den sektore bat da, eta gizartearen ispilu moduan funtzionatzen du. Ez da soilik jazteko modu bat, baizik eta norberaren nortasuna, balioak eta pentsatzeko modua adierazteko tresna garrantzitsua ere. Janzkeraren bidez, pertsonek nor diren eta zer gustatzen zaien erakutsi dezakete. Bai, eta sare sozialek eta influencerrek eragin handia dute gaur egungo joera horietan. Plataformen bidez modak oso azkar hedatzen dira, eta estilo berriak egun gutxitan ezagun bihurtzen dira mundu osorako. Horrek umeetan eragin zuzena izaten du. 10 urteko haur batek bere influencer gustukoenaren bideo bat ikustean, bertan janzten duen arropa ere bera izan nahi du, eta horrela beraien adinari egokitutako arropa jantzi beharrean denek berdina janzten dute. Bai, eta, nire ikuspuntutik behintzat, hemen daudenek ikusi dezakete, ez naizela hain zuzen ere modan aditu bat, baina esango nuke honek baduela eragina baita ere kontsumismo basati bat sortzerako garaian. Izan ere, honek gazteak, usuek esan duen bezala, geroz eta arropa gehiago erostera bultzatzen ditu. Bai, nik uste dut egia dela, ni moda asko gustatzen pertsona bezala, egia da, influencerrek askotan laguntzen dutela, jende gazteari batez ere, behaien estiloa bilatzen eta azkenean pertsona horiek ikono bezala hartu daitezkelako, baina hala ere uste garrantzitsua dela, oinarri hortatik gerora pertsona bakoitzak bere estiloa bilatzea. Azkenean moda espresatzeko modu bat delako ere. Bai, guztiz adosun hau, nik baita uste azkenen sare sozialak laguntzen dizutela modun baten edo besten zure estiloa aurkitzen, baina hala ere nik uste horrek gugan dauken eragina asko aldaudela, ze nik gogoratzen dut 12-13 urtekin igual oindik gero enitula jazten, eta nikoin legazpikoa naizela ikuste ditut eumek diela guztik igual jantzita, diela estilo pijo baten jantzita gehien bat neskak nik uste, eta horrek baita aukela eragina, aldutela behaien kabuz aurkitu estilo bat, baina nik uste eta askotan darela oso zentrauta influencer batzutan, eta hoiek eramatizutela modun baten edo besten jaztea. Eta gero orain, bideo laburrak oso ezagunak die baita, lehen aipaudeten modun, eta bereziki TikTok eta Instagram bezalako sare sozialetan. Bideo hauetan, igual, jendek bere eguneroko errutinak erakuste ditu, edo, aipaudun bezala, jantzien kombinazioak. Eta, oin, gabonak datozela, negurako aholku praktikoak edo ze erosi, ze bisita eta horako gauzak. Eta azkenean ikuset hori, gaur egun aida aukitzen eduki mota honek, aido arrakasta handia aukitzen, azkenen dalako erraza eta azkarra sortzeko eta baita guk ikusteko eta azkenen visualizazio asko eukitzeko baita. Bai, tira, guzti honek tendentzia oso markatu bat sortzen du. Kontzentratuta egoteko gaitasuna galtzen joan gara orokorrean, gizarte moduan, eta gaur egun uste dut 10 minutu edo gutxiagoko adugula tarte hori. Eta honek honen sorrera nola bai da, sare sozialak hain zuzen ere sortzen dituzten estimuluen errua. Sare sozialen erruz ohitzen gara dena esfortzurik gabe momentuko asebetetzea lortzea, baina teknologiatik kanpo horrek kalte zuzena du gurekiko. Denbora librean lehenago aspertzen gara. Baita gehien bat hori nabaritzen da pelikula oso bat ikusteko ez gehala gai, edo ikastolako lanetan, edo igual ikasteko ez geha kontzentratzen, esertzen ga maien eta ezin geha hor hau 10 minutu baino gehiagoz. Orduan, laburbilduz izango zen gehien bat, kontzentratzeko gaitasun hori galtzen nahi gehala, eta horren arrazoi nagusia dude gabe sare sozialen presentzia dela.
Gero ere kontutan izan beharra dugu, telebistako iragarkiak eta orokorrean anuntzioak eta desagertzen joan direla. Orain, influencerrak ditugu. Haiek iragarkiak gure lagunak bailiran bezala saltzen dizkigute, eta mundu ondatik bizi direnek kontakizun oso bat garatzen dute produktu hau gertutik saltzeko. Honek gure harreta mantentzen laguntzen du, baina ordainak egin nahiko sakon batekin. Bai, azkenean, hau da, publizitatearen eraldaketarik handiena. Enpresek bakite gu konsumitzaileok ez da giola markei zuzenean sinisten eta gehiago fiatzen gerla pertsona errealengan. Horregatik, abeslariak, aktoreak eta batez ere influencerrak bihurtu dira gure konfiantza saltzaile berriak. Azkenean, askoz gehiago konfiatze dugu pertsona erreal batean, iragarki simple batean baino. Bai, eta hala ere askotan, haiengan daukagun konfiantza horretaz aprobetxatu egiten dira. Gezurretazkoak diren historiak kontatzeko eta produktuak saltzeko. Adibidez, ezaguna den, orain ezaguna egin den, influencer batei, Abril Kolsek, agnarentzat ona den krema bat saltzeko granoak margotu zituen bere aurpegian, benetako granak zirela irudikatzeko. Produktuaren efizientzia erakusteko egin zuen eta horrek seriotasuna kentzen dio produktuari edo saltzeko moduari. Horrez gain, influencer batzuek gure hizkuntza euskara erabiltzen dute, eta horrek indarra ematen dio mezuari. Euskara sare sozialetan erabiltzen denean ez da soilik hizkuntza bat, komunitate baten keinu bat da. Gaur egun gainera tendentzian dagoen beste kontu bat telebista saioak dira, eta orain modan dago programa horietan influencerrak kamera aurrean hitz egiten jartzea. Jendea erakartzeko eta jende horren barruan batez ere publiko oso gazte erakartzeko. Haiek direlako pertsona hauen edukia kontsumitzen dutenak. Adibidez, Hormiguero saioan Twin Melodiak izan zituen kolaboratzaile bezala denboraldi batez. Hauek, aizpa bikiek osatzen duten taldea da eta interneteko eduki sortzaileak eta musikariak izateagatik dira ezagunak. Eta hauek modatik pasatu zirenean, Lola Lolita kartzea erabaki zuten. Hau da, gaur egun Espainiako influencer ezagunenetako bat. Eta, azkenik, amaiera ematen juteko aipauko ditugu influencerratzako hain garrantzitsuk dien gai batzuk, azkenen mugikorreko kamararen atzean gertatzen dena gehien bat. Influencer gehienek gauza bera bilatzen dutelako, eta, komentauko deu zeite duten hori lortzeko azkenen fama dela. Ze osperik gabe markek ez dute haiekin lan egin nahi, eta markari gabe ez dute dirurik irabaziko. Bai, azkenean, fama azkar hori lortzeko konponbide erresa bat da, shipeoak sortzea. Jende askok ez dakiz zer den, baina azkenean jarraitzaileak jotzeko taktika oso eraginkor eta azkarra da. Shipeoa azkenean bikote faltsu bat sortzea da, bi influencer elkarrekin bideoak egiten dituztenean, eta jarraitzailei bion edukia gehiago gustatzen zaie. Eta zuentzat erabilgarria da, taktika hau shipeoana. Nire ustez, adibide oso on bat da Fabiana Sevillano eta Pablo Beraren shipeoa. Beraiek, oan dela hilabete batzuk hasi ziren edukia elkarrekin sortzen, bikotea izango balira bezala, baina ez zuten guzti erakusten bikote harreman hoi. Eta, inoiz ez zuten onartu ea benetan bikotea ziren edo ez, baina oan dela hilabete pare bat, haien harreman hori etetea erabaki zuten, eta hori bai kontatu zutela. Eta, horrekin polemika handia sortu zen, ze askok esate zuten azkenan behaien publikoa engainatzen ari zirela. Zuek ze uste zute horri buruz? Nik azkenen, behaien kasun ez dut uste ez da engainatza izan zanik, ze guztik bagenekin batea zerela, eta azkenen zan modu bat baita behaiek visualizazio eukitzen jarraitzeko. Hori bai egia da, erabili zigutela hortako, baina azkenen influencerrek ite dituzten gauzak die dirua lortzeko. Eta bestalde baitan, oibarrekin dongaldea erantzuten nik uste oso erabilgarria dela, ze azkenen oin behaiek adibidez utzin dute, baina hala ere jarraitze dute izaten fama hori. Hoi da, nik uste dut azkenean ez dela beharrezkoa ez da beti konfirmazio hori ematea, ze azkenean behaiek ere behaien bizitza pribatua dute eta horien behaien bizitza horren parte da, eta azkenean ez da beharrezkoa ez da beti konfirmazio hori ematea. Jarraitzaileak lortzeko modu bokarraz da hori. Eztabaida faltsuak eta badaudi. Edo faltsuak ez direnak. Bai, oin
oso borborrean daun gaia da, bueno, gehien bat Sofia Surfer zena, ez dakit ezagutuko dezuten, baina, bueno, bere exak, bere arreba, eta jende asko sartu zituen movida baten oin daula nahiko handia bihurtzen. Neri egia esan, eztabaida faltsuena gainera, nahiko tamalgarria irite zait. Nik orokorrean, ezakat, ideiarik ere orokorrean sare sozialen inguruan, baina esango nuke eztabaida faltsuak sortze horrek, nolabait dakarrela, dala erakusle garbi bat, zure edukia, ez dela bat oso interesgarria, eta edukia nolabait erakargarriagoa egiteko, nolabait gudu bat edo eta aserrealdi bat sortu behar duzula, nolabait atraktiboagoa egiteko. Da, bai, bueno, ez dakizuten entzat, Sofia Surfer azken hilabeteetan ezaguna eginda, bere ex-bikote hoiei buruzko bideoak ilotzagatik, batez ere indirektak taulakoak, eta, bueno, polemika horri lotuta sartu zen Fabiana Sevillano, bere bideo, 8 minutuko bideo oso ezagun bat egin zuen bere bizitza pribatuari buruz egiten, bere burua defendatzeko. Eta, hortikan polemika handia sortu zen, gerora ere Lola Lolita, Sofia Surfes horren aizpa terazan hitz egiten eta abar. Eta horrekin lotuta, oso ezaguna izan da, idolo sarietan eman zuen, diskurtso bat edo. Ados haientzat ere gako handi bat da, idolo bezalako ekitaldietara joatea. Bertan nominatuak izatea, beraien lanagatik errekonozimendu bat sortzen die, eta nola berein lana hain zuzen ere jendeari nola baita esatearren gustatzea denez, horrek ikusgarritasun bat ematen die. Eta tira, nola baita ere bereien arrakastaren erakusle da. Oingurtean gainera, idoloen galan, pilo bat polemika eta borroka egon dira. Idoloetan, bertan ematen dizue sari bat, idoloak dira Dulceida influencer ezagunak sortu zituen sari gala bat edo. Eta bertan, kategoria ezberdinetan sariak ematen dituzte, beauty, moda, idolo, urteko idoloari eta abar, eta hau epatuta, aurten urteko idoloari saria Lola Lolitari eman zioten, eta bertan oso eztabaidatxoa izan den diskurtso bat egin zuen edo, berak eskerrak eman beharrean sari horrengatik, beste influencer batzuei irainak edo botatzeko erabildi zuen momentu hori, eta oso kritikatu izan da. Zuek ze uste zute hori buruz? Azkenean, era ez da izan ona, baina ondo indau bera izateko fama gehiago, jende gehiago jarraitzeko eta holan, azkenean ez dira izan formak hori iteko. Nik uste azkenen hori beti dela estrategia modu bat, obviamente Lola Lolitak bazekin za izan iten eta ze lortuko zon horrekin, jakinda gainea idoloko gala ondoren igo bazola bere funeral horren bideoa, horrekin oindik visualizazio gehiago lortu ditula. Azken finean, Lolak lortu zuena bere hitzaldi horrekin izan zen beretaz hitz egitea eta bere funeralaren bideo horri buruz hitz egitea, eta nik uste dut bere helburua lortu duela bideo guzti horrekin. Ze izan zen funeral bideoana? Lolak egin zuen bideo bat bere funerala izango bat dituzela edo, eta bideo horretan beste hainbat influencerrei buruzko polemikak atera zituen, adibidez Fabianarekin, edo bere lagun oiari buruzko, Martari buruzko aipamenak egin zituen ere bai, beste YouTubeko bideo baten aipatu zen Poltxo oso abesti bati buruz bai hitz egin zuen, eta abar. Eta azkenen Poltxoana adibidez dator YouTubetik, eta horregatik oin nahiko nun eraman gaur egun TikTok zein Instagram plataforma handienak diren arren, YouTubek baita izandako inpaktuaren inguruan hitz egin barko genula. Orain ezagunak diren asko bertatik etorritakoak dielako. Aipautako Dulceida YouTubeen hasi izan, edo Paula Gonu baita oin influencer bihurtu dela, eta holako jende asko da hol. Eta gero, bestalde, 15 segunduko bideotara ohitu ondoren YouTube itzuli da ordu bateko bideoekin. Gure kontzentrazioa indartzeko tresna bihurtu daiteke, azkenean gustu ezberdinetako kontenidoa egiten duten pertsonak daudelako.
Ba, nik uste tabiez, horrelako bideo luzeak oso baliagarriak direla, oso entretenigarria dira, eta gero ere nik askotan erabiltzen ditut, fondo moduan jartzeko etxeko lanak egitetu duen bitartean, edo sukaldatzen duen bitartean, eta niri oso bideo entretenigarriak irutzen ezkitegia esan. Niretzat baita, eta uste azkenen lehen aipau deula konzentrazio falta hori daukeula azken urte hauetan, nik uste honek baita, emateizula aukera kontzentratzeko, ze azkenen dare bideo asko gustu desberdinak dituztela eta kontenido mota desberdinak dituztela, eta azkenen igual lehen gehiago YouTube zan 15 minutuko bideokin, eta ja. Baina badau jendea, aidala ordu bete erdiko bideokiten, eta ondo darela esango nuke. Bai, baina gero ere, egia da, azken aldian, Carlo Marañon bezalako kanalak oso ezagunak egin direla, eta horri esker, beste hainbat influencer YouTubeko karro hortara jotzen saiatzen ari direla, baina nik uste ez dela denentzako plataforma bat, eta azkenean TikToken hasi den influencerrak askotan ez dutela premia hori edo YouTubeen bideoak egiteko ere bai, eta nik uste bakoitza bere eduki hortara lotu beharko zela. Eta azkenik influencer guztiak daukate haterrak. Haterrak dira pertsona irainoak egiten dituztela eta hola. Eta azkenean influencerrak horretaz barri egiteko lehen egiten zuten Rose Yourself zirela abesti batzuk berataz barri egiten. Gaur egun ez dire egiten hainbeste uste dut. Ez, gehiago izan zen moda kontua garai hartan 2006 urtean inguru oso ezagunak egin zira, baina oain influencerrak gehiago jotzen dute musika egitea. Bai, musika normala, azkenean bakoitza bere estilora eta bar. Zer utzi duzu oain influencer guztiak musikariak edo aktoreak izan nahi izatean inguru? Ne irutze zait pixkat behaien famataz aprobaitzatzen diela, ze, adibide bezala ez da inorrekin sartzatik, baina Mar Lukasek iteitun abestik ez die abeslari bat izateko moduko adibidez. Eta, igual, egia da, irikitze izula mundu bat oso handia eta zabala. Baina batzutan igual ez balin baukezu hortako dedikazioa da hobeto jarraitza influencer mundu horretan. Nire ustez, da influencerraren arabera, adibidez da influencer bat Nadia Villaplana. Bai. Bera adibidez dantzaria da, abeslaria eta bebai aktorea eta zan behar dut, oso aktore hona dala. Azken, endela jabate batzuk atera zuen Netflixen serie motz bat, oso ona egia esan eta bere aktuazioa itzelakoa da. Bai, baina egia da, daudela pila bat influencerrak aktore bihurtzen direla eta ez dute inoz ikasi antzerkia ez ezebez. Baina Nadian egoera igual. Baita alda izan zehazkenen berak zeuken nahi hori izateko bidea edo... Hori, bidea irekitzeko modu bat bilatzen aizela eta hasizala influencer modun, baina bera beti zentrau izan da igual dantzako bideotan eta hola. Bai, gehienak hori egiten deure batez ere. Bai, egia da dauzela pilo bat influencerrak oin dauzela ateraten abestiak, eta abesti horiek, normalean gainera haien fansak edo izaten dire 10 urteko umeak. Bueno, begira, nire ikuspuntutik behintzat, influencerrak alde batetik, influencerrak azken finen hori dira, jendeari gustatzeko esfortzua egiten duten pertsonak, eta horren barruan agian sartzen da alde batetik aktore edota musika egitea, baina horrek ez du zertan esan nahi, hortan onak izan behar direnik azken finean, ez dute inongo esperientziarik arlo horretan, eta tira, zer esango nuke? Bereiek ere akatsak egiten dituzte, eta agien akatxo horietako bada mundu horietan murgiltza. Guztiz ados. Bueno, honekin amaitzen dugu sare sozialei buruzko atala. Espero dugu zuen gustokoa izana. Mila esker. Agur. XL Mercedes klase AMG Zutangos galduta ez gara utzitzen egun da 5 Fahrenheit Konparean eska bezorti deika baina nik ez dut hartzen Zure altzetik menime, nire altzetik baby girl Gubitxo dantzan beti gospero, give me some wine on Caribe Zuzara patxal ni bad boy, engo danzan on the low Ella lo baila, ella lo mueve como este Resposito No time, ariñe
so bueno Caribe. Susara Pachal ni Bad Boy, Engo danzan on the low. Ella lo baila, ella lo mueve como este Resposito. Yeah, baby, come for me, gaur gabaz neutzako bakarrik. Yeah, baby, come for me, Engo duz pare bat videoclip. Zen izuaz noi edo nora, gaur gabaz Parisen da bizar goizian Roma. Da berandu bata, zu ezaitz mata, hartu askan kubata, geure alde doa dantza. Ni pare bat mozu, nahi dutura zonostu, gabeko askan ordutan. Zutani bakarri mundutik galduta inorrezto behitzen, zure atzi da XL Mercedes klase AMG. Zutango salduta da ez gara utzitzen egun da bost Fahrenheit. Konpare ganezka bizortu deika baina nik ez dut hartzen. Zure atzetik menimen, nire atzetik baby girl. Zubitxo dantzan beti gozbero, kimi so wine on Caribe. Susara Pachal ni Bad Boy, Engo danzan on the low. Ella lo baila, ella lo mueve como este Resposito. Eta onaino iritsi gara, 4 ordu airean, hitzak uinetan bidaiatzen, pentsamenduak partekatzen, galderak airean utziz eta erantzun batzuk behintzat elkarrekin bilatzen. Irratia eta zuzeneko horixe da, ezta? Momentu bat, une bat, gertatzen den zerbait edo desagertu egiten dena, baina entzun duenaren barruan zerbait mugituta uzten duena. Gaur hemen egon gara, gai askori buruz hitz egiten, eguraldiaz ere bai, euria, haizea, eguzkia, kanpoan gertatzen den hori barruan ere zerbait mugitzen duena, ezta? Euskal Herrian badakigu zer den zeruari begiratzea eta horren arabera eguna ulertzea. Eta hortik heldu gara euskal kulturara adibidez, gure hizkuntzara, euskarara. Hizkuntza bat ez delako soilik komunikatzeko tresna bat, mundua ikusteko modu bat da. Hitz batzuk ditugu beste hizkuntza batzuek ez dituztenak. Isiltasunari, denborari, loturari izena jartzen dioten hitzak. Eta gaur irrati honetatik hizkuntza hori bizirik dagoela erakutsi dugu, gaurkoa dela orainaldikoa. Sare sozialei buruz ere aritu gara, pantailen atzean bizigaren mundu horretaz, konexioz, baina aldi berean distantziaz betetako espazio horretaz ere. Laikak, historiak, algoritmoak, baina baita identitatea ere. Nor garen erakusten dugun tokiaz eta batzuetan nor izan nahi dugun antzesten dugun espazioaz ere. Sareek aukera asko ematen dizkigute, baina galdera asko ere bai aldi berean. Eta gaur galdera horiek mahai gainean jarri ditugu, epaitu gabe, soilik pentsatzeko. Eta nola ez, tarotaz ere hitz egin dugu, etorkizunaz, zoriaz, sinesteaz. Batzuek, karta batzuetan ikusten dutena, beste batzuek metafora gisa ulertzen dutena, baina denok partekatzen dugun zerbait hor dago, jakin nahi hori, jakin min hori, zer datorren, nola jarraitu, zein bide hartu, eta agian tarotak ez digu erantzun zehatzik ematen, baina galdera egokiak egiten laguntzen dizkigu. Eta batzuetan hori nahikoa da. Gauza oso ezberdinez hitz egin dugu gaur, baina funtsean gauza berari buruz ari ditu gara etengabe, gizakiari buruz, guri buruz. Gure beldurrez, gure ohiturez, gure sinesmenez, gure egunerokotasunaz. Eta hori da irratiaren magia. Mahai baten inguruan gaude, mikrofono batzuekin, baina beste aldean jendea dago. Ikusten ez dugun jendea. Agian, sukaldean bazkaria prestatzen, agian ikasten, agian bakarrik, agian norbaitekin, eta hala ere, une batez, espazio bera partekatu dugu. Zuzeneko honek erakutsi digu ez dela beharrezkoa beti gauza handiez hitz egitea zerbait garrantzitsua esateko. Batzuetan, eguraldiari buruz komentario batek edo karta batek, baino ez du behar norbaiti zerbait pizteko barruan. Eta hemen gauden guztiok, mikrofono honen aurrean egon garenok, eskerrak eman nahi dizkizuegu. Entzulei, lehenik eta behin, beste aldean egon zareten guztiei, zuzeneko honek zentzua izan dezan zuek egon izana funtsezkoa delako. Eskerrak taldeari ere, 4 ordu ez dira errezak, energia, arreta, entzutea, dena behar da. Eta gaur, hemen sortu den giroa ez da kasualitatea izan, elkarlanaren emaitza baizik. Unibertsitateko irrati hau bezalako espazioak oso beharrezkoak dira.
ez soilik esperimentatzeko eta honetaz hitz egiteko, akatsak egiteko, isiltasunak onartzeko eta batez ere ahots berriak entzuteko baizik. Gaurkoan ez da programa perfektua izan, baina benetakoa izan da, eta hori nahikoa da. Bukatzeko, ideia batekin utzi nahi zaituztegu, gaur entzundako zerbait, hitz bat, ideia bat, agian ez duzue bihar gogoratuko, baina agian bai, barruan zerbait geratu delako. Eta irratiak hori ere egiten badu, orduan bere lana bete du. Beraz, itzali irratia edo ez, jarri hurrengo programa edo utzi isiltasuna sartzen. Baina gogoratu, gaur hemen egon gara, elkarrekin, 4 orduz, denborari forma ematen. Eta horrekin, gure zuzenekoa amaitzen da. Eskerrik asko entzuteagatik, eskerrik asko egoteagatik eta hurrengora arte. Eguerdion eta ongi izan.